el 4:30. Mañana también es 4:30. Y mañana es 4:30 también el Futsal. También, ¿no? 4:30. Sí.日本モノメン
every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Step 1, wake up early, gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yeah. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing.
azkenean botillero. Bueno, ongi etorri Azpeitira gaur Izarraitz pilotalekun adoseko binakako txapelketako finalean jokatuko die. Azteko promozio mailako finalean ikusteko aukera, eta bertan Gorriz, Nagore Galeano eta Amaia Arrastia. Urdinez, Natale Aramburu eta Olatz Insaustik. Eta epailean eta Mikel Arroyo. Animo neska. Keinu egin behar digutela lehenengo, beraz, keinu egin arte. Esaten digun. Arratsalde on dizuela pilotazaleok, Azpeitiko Izarraitz pilotalekutik, gaurkoan Ados Pilota Klubaren binakako txapelketari dagozkion bi final arte ikusiko ditugu. Lehenbizikoa promozio mailan martxan da dagoeneko, Gorrizari dira Nagore Galeano, Antzu Olarra eta Amaia Arrastia Arellanokoa, Lizarraldekoa eta Urdinez zaien aurka Natale Aramburu Lazkaotarra eta beste Antzu Olarra bat Olatz Insausti ari dira. Eta ondoren, maila nagusiko lehen finalardia ere izango dugu, bigarrena bihar izango da Iruñean, gaur lehen da bizikoa hemen Azpeitian. Jera Iturriaga gaurkoan hemen esatari lanetan, Iruzkingile, arratsalde on Jera. Arratsalde on. Lehenbiziko partida promozio mailako finalardia martxan da, 7. orotara, Ligaxikako beste 6 kontutan hartzen baldin baditugu, zeitxura partidak. Bai, nik uste lehenik eta bain pozgarria dela, ez? Azkenen, promozio mailan txapelketa antolatu eta eman duen mailakin gaur finalerdiok hemen jokatzea. Eta, nik uste oso partidu iriki, ez? Ikusten dutela alde batetik, igual Nagore Galeanok aurrekalde hortan esperientzi gehiago dauke, eta hori baliatu dezake partidu hau aurrera ateratzeko, baina beste aldetik Nataleke aurrekalden oso ongi bukatzen duen pilotaria da, eta bere egune bado eta asmatzen bado aukerak ere izanen ditue. Nagore Galeano, Arrastia, Aramburu eta Insaustiren aldean esperientzia gehiago duen pilotaria da, eta horrek ere agian izan dezake eragina. Bai, nik uste baietz, ez? Esperientzik beti esaten den bezala, ez? Gradutxo bat ematen dizo, eta hori baliatzen bado, nik txapelketan zehar oso partidu honak ikusi dizkioat elkarrekin jokatzen, eta igual, favorito puntutxo bat emango nioke. Eta momentuz bi tanto ikusi ditugu, biak ere Gorrien alde jauzi direnak, eta bietan Olatz Insaustik galdu ditu. Pilotak
Bata gora, bestea ere bai, bigarren hau ere gora joan zaio. Urduritasuna ere izan daiteke, finalerdia da eta normala da. Hori da, normala da, ez? Azkenen, kontun hartu behar da promozio mailan jokatzen ari diela, beraientzat ere horrelako partiduk askotan jokatzeko aukeraik ez dela izaten, eta urduritasun horrei aurreitea ere ez dela erresa, ez? Eta, nik uste partidu aurrera joan ala nervi hori pixko bat baretzen joango diela, eta lauek partidu hona egiten duen. Baina zuek etxetik hasten zarete, txiki-txikitatik baduzu eskola Latasan zein Zunbilan, eta hor badira 30 bat neska gazte. Bidea ekiten, bideari hasiera ematen, astero pilotan jokatzen, zailtzen pixkanaka eta plazak behar dituzte, eta gaurkoa ez zaile gaizki etorriko 4 pilotari hauei, txapelketan jokatu dute, eta pixkanaka jarraituko dute, adosen jokatzen gaurkoa bezalako plazetan, eta beste txapelketa batzuetan ere bai. Hori da, ez, azkenen, honek denak etorkizune izan dezan oso garrantzitsua da arrobi elantzea, guk 2 pilotatik horrei garrantzia handi ematen dio, eta hori, 30 aur dauzko momentu honetan arrobi polit hortan, eta gero konpetizioare behar du, federaziotik alde batetik hori betetzen du, eta beste alde batetik guk antolatutako txapelketaotan pixkanaka aukera ematea bereientzat oso aukera polite da. Eta sailkapen fasean, eta finalerdi honetan ere bai, beti saiatzen zarete partidak programatzen inguruko pilota eskola eta klubetako neskak direla parte hartzen, eta gaur hemen izan dira Zumaia, Azpeitia, Azkoitia eta Zestoako neska gazteak, eta bihar Labriten izango gara, nire izango dira zuenak, adoseko neska gazteak, eta pixkanaka jaialdien atarietan ere bidea zabaldu zoakie. Nik uste aukera polite dela, ez? Goazen herritara beti pilota eskolari dei bat egiten diu bertako neska pilotan ibili daitezen gure aurretik, eta nik uste aukera oso ongi aprobetxatzen duela eta gogoz hartzen duela batez ere, ez? Beraien erreferente dien pilotarin aurretik jokatzea beraientzat aukera polite da, eta nik uste gure aldetik bide hortan saitu behar dula, ez? Aukera ematen neska gaztei kantxara ateratzeko. Eta ez bada herrikoa, zuena jogaten da, bihar Labriten zuenak, adosekoak, Zunbila eta Latasakoak joango baitira. Hori da, ez? Azkenen guk arrobi hori izan da aukera ematen di gure pilotarikin aurretik partidu jokatzeko, eta bihar Labriten ala izanen da, ez? Adoseko arrobikoak ibiliko die gure aurretik, eta hori ere polite da beraientzat, eta nola ez gainera Labrit bezalako pilotaleku. Sekula ez dira jokatuak izango bertan, eta alde horretatik esperientzia hartzeko ondo etorriko zaie biharko plaza. Ilusio berezi egiten nolako plazatan jokatzeko aukera ematen duen, ilusio berezi hartzen du, eta nik uste gogotxu joanen diela. Bien bitartean hemen kontari garela 5. tantoa dago jokoan finalerdi honi dagokionean, 2 momentuz. Azken tantoa moztuta egin du Natale Aranburuk eta 2 galdutako Olatzin Saustik. Eta bateko tantoak eta besteko hutsak, tanto 2 alde batera zein bestera, beraz markagailua parekatuta daukagu, eta 5. tantoa da esan bezala jokoan dugun hauxe. Atzelariak tanto honetan momentuz pilota joz, eta aurrelariak momentuz ikusle soil, oraintxe sartuko da jokoan Nagore Galeano atzera. Hoi da, ez nik uste 2 atzelarik ongi eutxiko dioala partiduri, eta aurrelaritan egongo dela pixkakakoa, ez? Gehien asmatzen dunak tanto haien aukera asko ikuiko finalerdi hau irabazteko, eta nik pixkat gako hori aurrekalde hortan ikusten dut, ez? Izarraiz pilotaleku hause gainera azkarra da, zoru bizi eta exigentea duena, eta horrek sakeetan eman dezake aukeraren bat, baina tanto landuak eta ikusten ari garen hause bezala luzeak izateko itxura dauka partida honek. Pilota aukeraketan ere horri bilizien hori kontuan hartuz pilota egokiak aukeratu nahian, eta nik uste asmatu zutela, ez? Lurran esan bezala asko ateatzen den pilota leku da, orduan pilota bizigie aukeratu gabe ere, nik uste partidu honaiteko moduko pilotak aukeratu zituela, eta ikusiko da, baina nik uste pilota aldetik eta pilota leku aldetik itzakik ez dela ongo, ez? Ikusteko ederra eta aritzeko ere halakoxea izango da, nahiz eta zoruak berezitasun edo ñabardura txiki hori eduki. Gero lehen mailakoan gehiago antzemango da, hemen igual pilota motel xegoak di eta zaila dare antzematea lurren bizitasun hori, baina nik uste hori aitzaki gabeko plaza dela eta polite gainea, ez? Olako pilota lekutan egia esan gustora jokatzen da. Eta Azpeitia.
herri pilotazalea eta tradizioz pilotan usadio eta ohitura izan duen pilotalekua, profesional mailako zirkuituan bitan edo aldian behin ona etorri izan dena, eta emakumezkoek gaur ere adosek lehenbiziko aldia hauxe du Izarraitz pilotalekuan. Bestela jokatuta zaudete frontoi txikin eta hemen inguruko pilotaleku txikiagoetan, baina pilotaleku handi honetan Azpeitian gaurkoa da Ados klubarentzat lehendabiziko eguna. Bai, alaxe da ez, beste urratxo bat guretzat, Azpeitiara etortze beste helburu bat bezala hartu eginun, aurten zinegotzekin harremanetan jarri ginenen oso harrera ona izan ginun, beraiek ere prest zeuden bengoagatik emakumeen pilota Azpeitira eta Izarraitz pilotaleku hontara ekartzeko, eta hementxe gaude gainera hori ez, bi finalerdi haundik usteko aukerakin. Eta bi finalerdiak, maila honekoak gainera, eta paperaren gainean jarrita behintzat, emozioa izango dutenak, eta lehenengo honek emozioa ez ezik, baita gogortasuna, izango duena gogortasuna ere. Momentuz 6 tanto erabaki dira, azken hau Nagore Galeanok galdu du, eta lau eta bi jarri dira aurretik urdinak, Natale eta Ola Tzinsausti, eta bat orsakera Lazkagorra. Laztertu ezin Arian Otarrak eraman, sakez beraz, tantoa Natale Aranbururentzat, 5 eta 2. Bai, nik uste orain Natalek markatu dula pixko bat erritmoa ez, bizi-bizi sakatu eta gero errematen ongi asmatu du, eta zulotxo hori Natalen eskutik etorri dela, eta lehen esan bezala ez, aurrelarik gako horre ongo denez, aurrelarik asko daukea esateko, eta momentu enten Natale oso sartu ikusten dut partidun zehar, eta gogotxu ez, partidu hau aurre ateratzeko. Tantoa kontuan hartzen badugu gainera, sakea arrimatua izan da, eta jasotzeko zailtasuna izan duena, eta behar bada partida osoan zehar hori egin nahi izango dute. Bai, ezkerpareta pixkat ikutu dut, eta igual hartu arte pixkat ere pilotalekuri ezkerpareta hortatik pilota nola ateratzen den, normala da ez, ongi ez jartzea atzelarik, eta partidu aurrera joan alan ikuste hori egoki hartuko dioala, baina saketik minitea lurrontan normala izango dare bai, eta hori baliatzen saiatuko die bi aurrelarik. Berotzen ibili dira, eta behar bada beroketa ariketetan hori hartu nahi izango zuten, pilotalekuaren ezaugarriak, saketik ere zenbaterainoko mina egin dezaken aurrelari batak, besteak, hori kontuan hartzeko partidari begira. Bai, alaxe da, azkenen pilota aukeraketan hemen egon zien, baina denbora askore ez daten kantxako ezaugarri guztik hartzeko, beraientzat lehen aldie da hemen jokatzen duela, orduan momentu oro aprobetxatu du pixko bat baldintza horiek ezagutzeko, eta ea aliketa hauekin amoldatzen dien. Neska gazteak ari zirenean ere atzekaldean hor ikusi ditugu, pilotan aritu direla, eta pilotalekuan naiz eta atzealdea izan sartzeko ez da, kantxan frontisean jokatzea bezalakoa, baina pilotalekuaren ezaugarrietara adaptazio lan hori, oitze lan hori egiteko, ez da txarra, atzealdean jokatzen hastea, eta gero aukera dagoenean, eta kantxan noski libre dagoenean aurre aldera frontisera pasatzea. Bai. 5 eta 2, bipareta egiten saiatu da Natale Aranburu egin du, baina jaso. Ahal izan du azkenean Nagore Galeanok, eta oraingoan Antzuolarrak berak moztu du, altxatu Aranburuk, eta gero atzera Nagore Galeanok Insaustik 3 terdira, eta bertatik bertara 3 terditik, berriz ere toki berera 3 terdi, 4. kuadro inguru horretara Arrastiak, oraingoan atzera xeago, 4. kuadro ingurutik Insaustik ekarri, 3 terdian Arellanokoa, Arrastia, berriz ere atzelari Alizarraldekoa, amaia Arrastia, 15 urtekoa. Nagore sartuko orain jokoan atzera. Eta behar bada, atzelariek gaur lan handia egin beharko dute. Bai, aurrelarik tantoak gogorrak izango direla hasiera batean behintzat ikusten ari baikara. Bai, atzelarik aurrelari nahiko errez pasatzen du, alture asko maten nahi die pelotari, eta aurrelarik momentuz aukera hundi gabe ez, horra aurren bukatzeko. Moain Nagorekin duen bezala pauso bat atzera ematen badue, erritmo aldatu eta aukera eukiko due, eta nik uste hori marko lukeala ez, atzelaririk karga pixkoak entzeko, eta pelota lekun bizitasune aprobetxatzeko, oaintxe Nagore Galeanok indun bezala, pauso txori atzeman da, tanto nahi jokatu eta tantoa bere alde hori da. Eta inorra miltzen ez bada, partida luzea izateko itxura guztiak hartuta,
partida, azkenean tantoa, 3-5 gorrien alde joan da. Atzean baztertu du pilota Nagore Galeanok eta Olatzin Sausti eramaten ahaleginduagatik ere ezin izan du eraman, ezin izan du ekarri. Eta hori dela, eta 3. tantoa beraz, Nagorerentzat eta Amaia Arrastiarentzat 3-5, eta sakera dator laukoteko eskarmentu dunena, 18 urte, bera laukotean behar bada pilotan ere denborarik gehien daramana, eta alde horretatik gako izan daiteke beste 3 gazteagoak direlako, baina ikusiko dugu horrek zer eragiten duen. Lasai zeuden, lehen pare bat hitz egiteko aukera izan dut beraiekin eta momentuz lasai, hasi aurretiko urduritasun kontrol hori ondo eraman dute eta orain kantxan zer erakusten diguten, hasiera gogorra eta luzea hartu du promozio mailako finalerdi honek eta ikus dezagun bilakaera nolakoa izaten duen finalerdi honek, botillero ere badute, Nagorek eta Amaiak, Nagoreren aita hain justu ere, Jose Mari Galeano, eta Natalek eta Olatzek aldiz ez dute laguntzaierik aulkian, eurek kudeatu beharko dute euren burua, eta alde horretatik batzuek bai, besteek ez, baina tira, Natalek eta Olatzek ere ondo kudeatuko dute. Bai, bikoteka denen azkenen, bikotekek ematen dizkizuna aholkutan eta elkarrekin duzun harreman hortan ere garrantzitsua da, ez? Elkarrekin hitzein, elkarrekin pixka partiduen nola joango den eta nola dijoan aipatzeko binakako txapelketak hori ematen dizu, ez? Banakaia bakarrik zaude eta hor ez da aukerai, baina binaka denen lagunengan konfiatuz ere botillero papera igual ezain garrantzitsua izaten, baina gero egia da beste alde batetik kanpotik, kantxan kanpotik gauzek beste modu bate ikusten diela eta kanpotik hori ikusten duen norbaiteke siletik aholkoiek ematea eskertzen dela eta nik uste Jose Mari Galeanon kasun hori dela bere lana eta oso ongi burutuko dula gaur bere papera. Antzu holan bertan entrenatzaile ere badabil Jose Mari eta alde horretatik ongi ezagutzen du eta pilotan nola ari den ere ondo jakingo du. Hori da, ez? Azkenen egunerokoan beraiekin egoten da, entrenamentutan oso hurbiletik jarraitzen ditu eta oso ongi ezagutzen ditu, batez ere nola ez, Nagore Galeano, eta txapelketa guztintzear Amaiakin ere harreman hori izan due, eta nik uste oso ongi gidatuko ditula, eta lehen hori ikusi da, ez? Tanto batzuk segidan Natalekin ditunen, segidan deitu ditu Jose Marik silera, eta hori ere olako partidutan garrantzitsua izaten. Eta Olatz ere aipatu dugu, Antzu olakoa da, eta Jose Marirekin eta Antzuolako neskekin ari da entrenatzen, 6 neska dira, tartean Aizpabi, Galeanotarrak eta beste 3 ere badituzte, Leire Nagore eta Olatzez aparte, eta apurka aparra gorantz doan, eta neska gero eta gehiago izaten diren, nahiz eta agian hasiera txarrena eta urrats hori emateko zailena izan, baina apurka bideari egiten baldin bazaio, zuen eskolan, adoson eskolan, hasita zaudeten bezala behar bada horrek erraztu egingo du. Ondorengo pausoak emateko tartea. Oso garrantzitsua da, ez? Gero herri bakoitzen erreferenten bat ateratzen baldin bada horrek ere pilotari neskak txikik bultzatzen ditu herriko pilota eskolara, pilotan ikastera eta oso garrantzitsua da, ez? Ja ikusten da eta urte batzuk badamagoaz hortxe, ez? Herritako pilota eskolatan neska ugari ikusten diela, ez guainik mutilen kopuru, baina pixkanaka gero eta gehiago, eta oso pozgarria da, ez? Herri guztitan pilota eskolatan neskake pilotan jokatzen aste hori, zoragarria da, eta hola seitu dezala, ez? Etorriko albalitz poztuko ginateke. Hori da. Zede kopuru berdintasun hori, jakin badakigun arren ez dela erraza, burka bideari horrela burka-burkakin behar zaio, eta pauso. Klub guztiak, zuena bezala gainontzeko herrietakoak ere, aurrera doazen ahalegina behintzat egiten dutelarik. Eta kasu honetan, Bosna, tantoa urdinen huts batekin erabaki da, airez sartu nahi izan du hor Natale Aranburu Lazkaotarrak, baina txapazpira joan zaio, Bosna, eta euren arteko erreferentzia aipatzeko, Lizarrara jo behar dugu. Lizarran jokatu baizuten hauek, urtarrilaren hasieran, urtarrilaren 2an, jokatu zuten promozio mailan Lizarran, txapelketako 2. partida, eta hor
Galeanok eta Arrastiak hartu zieten aurrea, eta irabazi egin zieten, Ibarrolari eta Insaustiri, 22 eta 15. Eta erreferentzia hori kontuan hartuta behar bada favoritoago Nagore eta Amaia izango dira, eskarmentuagatik esate baterako, baina hemen partide guztiak jokatu egin behar dira, hori garbi dago, eta ikusiko dugu. 22 arteko ze bide den, eta tarte guzti honetan zehar partidak zen olako bilakaera izaten duen. Bai, erreferentzi bezala hartu diteke, baina bueno, nik uste dut gaina finalerdi izan da partidu berri badela, gaina kontun hartu behar dare bai ordun Aizanek jokatu zula, Aizan Ibarrolak jokatu zula, bera da berez txapelketan jokatu duen, olatzekin jokatu duen aurrelarie, gaur bere ordezko lanetan dabil Natale Aranburu, eta orduan bueno, nik uste partidu erabat berria dela, ez? Partidu hortan oroitzen naiz, Lizarrain jokatu zuen hortan Nagorek saketik mina handia intzula, eta olatzek errestoan izan zitula zailtasun handinak, eta gaur momentuz saketik ongi ibiliarren olako minik ez da egiten, ez? Eta nik uste partidu berria dela, eta hortxe bete-beteko partidu joala 7 eta 5 horrekin. Aizanen futbolean ere aritzen da, eta batzuen konpromisoren bat Espainia mailako txapelketaren batean bere taldearekin, eta ez din hemen egon, pena, finalardi honek ere baduelako, garrantzia noski, baina ez din zatitu eta futbolerantz egin du, pilotarantz ere egingo du, beharrezkoa baldin bada beste egunen batean. Futbolerantz egin duen bezala. Hori da, ez azkenean zaila da, badin honekin normala da, kirol guztik probatzea, kirol guztitan gaina ongi moldatzen da Aizanek kasu honetan, eta batzutan edo geroxo behintzat aukeratu behar hori iritsiko zaio, pilota eta futbolaren artean kasu honetan. Momentuz biek uztartzen nahi da, gaurkoan ezin izan do partidu honetan egon, baina nik uste seinale ona dela batez ere kirola egite hori, eta aukera izatea baten da besten goi mailan aritzeko. Etxetik ari bada bultzaka, hariko zaie Nataleri eta Olatzi. Hori da, seguro baiet. Eta Natale izatez kanpoan da, Alejandra Perez da bere bikotekidea, eta pasaden astean irabazi bazuten ere kanpoan lirateke, baina gaurkoan aukera izan du. Aizan Ibarrolaren tokia hartu eta bere ordez Olatzekin batera hemen jarduteko, hemen aritzeko, eta aukera bikaina Lazkaotar gaztearentzat ere apurka zailtzen joateko, eta non eta dena galduta eduki aurretik, eta gaur finalerdi baterako deitua izan. Hori da, ez? Gainean nik uste Lazkaone ligilako azkeneko partidu ona jokatu zula, horrek konfiantza emango dio, eta nik uste gaur konfiantza horrekin kantxaratu dela, ez? Eta guain ikusi den bezala pilota bizi biltzen donen eta jokaldik iteko habilidade horrekin, mina hundien dezake aurrekalde hortan, eta momentuz, ikusten da, bera sartzen den, beste ritmo bat sartzen diola partidu. Kaso honetan, kantxa erdira bizi moztu du, abiadura handiarekin moztu du, eta tantoa aurrela lortu du, eta moztuta aurretik badu beste tanto bat egina, beraz moztuta egindako bigarrena Natale Aranbururentzat, eta aurretik beste bat egina da, sakez, eta galdutako pilota bat badauka. Eta ez dakidana da, gaurkoan irabaziko bolute, finala ere Natalek jokatuko lukeen, edo Aizan Ibarrola arituko litzateken? Behin finalerdi jokatuta Natalek irabaziko balu berak jokatuko luke finala, finalerdiko txartel hori berak irabazita eukiko luke, orduan gaur irabaztezkeo Natale ikusiko genuke Zumarrako finala handi hortan. Eta aukera polita, galduta eduki, laugarren izan, eta zuzenean sartzeko modua eduki duelako, ez da noski hau onena, besteren baten lekuan aritu behar izan duelako, baina tira, bera ilusioz gainezka etorri da eta hori nabari zaio. Bai, baina ikusten da, ez? Ordezkotan askotan olakoak gertatzen die, horrelaxe gertatu zaio eta berak burun daukena da aukera hori aprobetxatzea, eta beretzatik aragarri izango litzateke, ez? Finalerdia jokatu eta finalerdi horiek irabazita finala hundian egotea, baina guainin ikuste lana lepoin beharko duela txartel hori eskuratzeko. Gainera Goierritarra da, Zaldibitarra eta Lazkaotarra, eta Zumarragan jokatuko duten final horretarako ez da apartean, Lazkao, eta eskualdean bertan jokatzeak behar bada ilusioa piztuko dio, eragingo dio ilusioa Nataleri, baina horretarako gaurkoan hemen 22 tanto egin beharra dituzte, eta egin ezean kalean izango dira, eta momentuz 9 egin dituzte, bidea oraindik luzea da, baina apurka doaz, 5 tanto handitugu, Nagore Galeano eta Amaia Arrastia
euren aurkariak, eta Nagore eta Amaiaren kasuan, esan dugu, 17an utzi zituzten Natale eta Alejandra Perez, Azkoitian urtarrilaren 13an jokatutako partida horretan, eta partida guztiak irabazita ez, bigarren sailkatuta, baina hortxe dira gaurko partida honetarako, finalerdi honetarako txartela lortuta, finalerdi bakarra dago, promozio mailan beste bikotea, lehendabiziko postuan sailkatu den Uraxe, jada zuzenean Zumarragarako baitago sailkatuta, eta kasu honetan oraintxe esango dugu kontuak nola diren Zumarragarako, baina hortxe Olatzek pilota jo eta zabalerantz egin du, eta eskapada izanagatik tanto. Gaizkiloa, sorpresa zarrapatu du Nagore, eta naiz eta gaizkiloa izan tantoa. Hemen ondo eta txarto jotako guztiek berdin balio dute, eta tantoa egiteko lain ematen badu pilotaka da horrek, oraindik eta balio erantziagoa dauka, eta kasu honetan holaxe izan du, 10-5. Bai, aurretik Natale defentsan oso ongi ikusi du, pilota oso zaila mando, eta gero Olatzena erdi utxen justu iritsi da txapa gainera, eta holakoak izaten die zailenak altxatzeko, ez? Azkenen aurrelari bere toki neonagatik, bote oso okerra egiten du normalen, eta hoxe gertatu zaio Nagoreri, hortze hola prest, baina oso bote okerra egin dio, eta ezin izan du onera eraman. Lehen aipatu ditugun kontuak aipatu zamaitzeko, Alaia Gordon eta Leire Oskoz ditugu zuzenean jada Zumarragan sailkatuta, partida guztiak irabazita, eta lehendabiziko postuan Ligaxkako Gorengo Koxkan aurretiazko sailkapen lanak amaitu eta gero, gaur esate baterako Leire Oskozek jokatu egin du, eguerdian Nafarroako kirol jokoetan Goiuri Zabaletaren aurka, Goiuri gero ikusiko dugu, eta kirol joko horietan aritu da baita Amaia Arrastia ere, arras modalitate ezberdinetan, Kaiolan, 4 kuadro terdiaren barruan ibili behar izan baitute goizean, eta orduan irabazi egin dio goizean Naia Bertizi, Amaia Arrastiak, eta gaur arratsaldean bigarren partida, eta modalitate zera bat aldatuta, 4 terdiko jokoa utzi, eta laguna aurrean duela binaka jokatu behar, horretarako ere ohitu egin behar da pilotaria, baina tira. Bai, nik uste, seinale ona dela, ez? Partidu jokatzeko aukera daukea, egia esan, dinorrekin sasoi beten daude, eta naiz eta goizen jokatu, nik uste fresko daudela, gogotsu partidu hau jokatzeko, eta naiz eta, lauterditik binakakora pasa, arazo handi gabe, ez? Normalen binaka ibiltzen die beti, atzelari oso sendoa da, naiz eta guain, jesten saiatu den, eta jesten saiatu den hortan txapara joan zaion, ez? Bukatzen ere normalen ongi moldatzen den atzelaria izanagatik, eta, ongi botata zeon, baina, suerte txarra, txapara joan zaiola. Lehendabiziko hutsa, Amaiak egin duena, eta berriz ere botileroak zenbaterainoko laguntza ematen duen, etorri, eta neskak etorri egin dira, Nagore eta Amaia etorri dira, Nagore ondo ezagutzen du gainera entrenatzailea eta botileroa den aitak, Jose Mari Galeanok, eta etorrarazi dituenean, etorri egin zaizkio aulkira. Bai, nik uste oso momentu garrantzitsua dela, ez? Azkenen partidu erdira ia urdinek iritsi die, Zulotxoare ireki den markagailun, guain Gorri tokatzen zaioa eustea eta markagailui buelta ematea, ordu momentu klabea da guaintxe tantotxo batzuk iteko, eta nik uste momentu honen gelditu ditula. 6 tantorena da Zuloa, baina tira. Hemen hau gehiagora joan ez dadin, areagotu ez dadin moztu beharra zegoen boladatxoa, eta horretan ahaleginduko zen noski Jose Mari Galeano etenaldia eskatuta, lehen ere etorri dira, orain bigarrenez joan zaizkio aulkira, atxeden setera, eta hemendik bueltan 11 eta 5 honekin, bigarren erdian sartuta urdinak, Natale eta Olatz, eta 5ean oraindik hor hiltzatuta Nagore eta Amaia, eta gainera txapelketa honetan pilotariak beraiek elkar ezagutzeko aukera izan dute, batzuek Olatzek eta Nagorek bezala ezagutu egiten zuten aurretik, Antzuolan klub berean ari direlako entrenatzen, baina beste batzuek ez zuten elkar ezagutzeko aukerarik txapelketa hasi arte, urtarrilaren hasieran arte, eta horretarako ere aukera polita, haien arteko harremana sendotzeko eta harreman berriak egiteko. Bai, alaxe da, ez azkenen, emakumeen pilotan, guaindik, multzoa ez da hain zabala, behin elkarrekin arituta
erraxez ezagutzen ga eta oso ongi da hori bai, ez? Gero txapelketatan jokatzeko denakin nahi behar da pilotan, eta lako txapelketatan batekin edo bestekin ari konfiantza hartzen joatentza, eta hurrengo txapelketan ja behintzat ezagune dozo arerioa zure bikotea, eta konfiantzarako ongi etortzen da, ez? Txapelketaro bikoteak ezagutu eta harreman hori egitea. Eta kasu honetan, txokoan hor tantoa egin duena Natale izan da, 12-5, eta aitak aholkitik ondo ari zela eta horrela jarraitzeko ondo ari zela eta tira, galduz doaz, momentuz atzetik dira, baina ongi ari dela. Gutxienez konfiantza eduki dezan eta jakin dezan nola ari diren eta ongi ari direla kontuan hartuta. Bera lasaitu ere egingo zen behar bada aholkua dituta. Bai, nik uste Amaiak aurrekalde hortan tantoak amaitu nahi ditola, atzen emanda olatze ongi aizaile usten, orduan aurren pixka mozten eta tantoa bukatzen alegintzen nahi da, eta horre ukido ez, baten txapa gara joan zaiola eta aurrena txapa azpira hortxe, utxegite oikin pixkat markagailuan aldea lortu dute Urdinek, baina nik uste pixkat Nagorek ez, Nagorek berak erritmo aldatuko balu, pausotxo bat atzera eman eta lagundu pixko bat Amaiari, guendik partidu eleokela, orduan, aber bieke sartzen dien pixkanaka partidun eta berdintzea lortzen duen. Aurrekalde horretan jokoan sartu zalea da eta tantoak amaitu zalea da Amaia, eta alegindu dalen mozten alegindu den hartan, txapak eragotzi dio tantoa izan zedin, baina saiatzen denak saria ez dakigu lortuko duen, alegindu da behin, ea beste behin ikusten dugun horrela, eta tantorik lortzen duen. Horrengoan aurrera etorrita eta berriz ere atzera jokoa atzelariari kargatzeko, atzera etorrita Nagore laugarren kuadrotik eta atzera. Eta leku zaldatuta batzeuden ere, etorri dira. Nola Nagore ala Amaia, uren ohiko tokietara Nagore aurrera eta Amaia atzera. Bai, nik uste dut oso sendo bikote Urdine ez, bai defensan, bai erasoan sendoa idiela, gorrik zuloa bilatu ezinik daudela, eta orduan, hortan batzutan presaka jokatzea horrek batzutan presaka jokatzea bultzatzen do, eta igual horrekin ez, bukatu nahi horrekin, guantxe adibidez oso ongi ireki do, baina arrisku haundik hartuta, oso ezkerkada ona izan da, eta goengoan asmatuta tanto bikaina egin do. Ederki zabaldu du pilota hori une honetan Amaia arrastia areian otarrak, eta tantoa bide horretatik lortu du, 6 eta 12, tanto polita. Oso ona izan da, ez, ezkerkada bikaina izan da, earki zabaleratu dena, eta Urdinen defensa earki apurtu duna. Baina ikusten da hori, ez, Urdinek hain sendo jokatuta zuloiek bilatzeko arrisgatu beharra duela, eta arrisgatzen duzunen hori gertatzen da, ez, batzutan asmatzen dela, eta beste batzutan sortea lagun izan behar dela, eta orduan ikusiko da pixkat ze bide hartzen du. Eta kostatu egingo zaila gaur Urdinen defentsa indartxu hori puskatzea, kasu honetan olatz ikusi dugu sake bat utxe egiten, eramateko moduko sakea zen, baina tira, ezin izan du ekarri, eta 7 eta 12 badoaz pixkanaka distantzia laburtzen, eta beste pare bat edo 3 tanto egingo balizkiete, hortxe gainean edukiko lituzkete eta izango luke berriz emozioa partidak. Bai, hori da, nik oraindik pixkatik irekia ikusten dute, ez? Azkenean esan duguna horre huts batzuk tarteko bazulotxoa ireki da eta Natalek ere tarte baten asmatu dolako, baina orain adibidez saketik mine egiten hasi da, sake bikaina izan dagoengoa, bi sake segidan sartu dizkio eta konturatzeako markagailuan hurbiltzen nahi die, ez? Orduan, oainik partidu 22 da, hemen azkeneko tantora arte borrokan segi behar da, eta ikusi beharko da, zeinek asmatzen duen gehien. Orain artean egindakoak lauditu Nagorek, azkeneko biak jarraian sakez eginak, eta beste bi, bata atzean, eta bestea bien tartera moztuta, eta galdutako beste pilota bi ere bai, eta badoaz, pixkanaka, 8. eginda, arrimatzen 12. tanto horretara, eta gero 12.etik 22.era badute bidea, baina pixkanaka hori txikiagotzea dute xede. Bai, ala xedan ikuste, saketik hasita ezkerparetan sartuz mine egiten hasi dela, eta hori dela pixka bidea, ez? Olatzeri ezker hori bilatzen badio eta erritmoa sartu Nagorek berak mine iteko aukera eukiko do, batez ere Natale jokoz kanpo uzten balin badue, orduan bide hori segitzen balin badue, oraindik partidu dago eta
asko gortu daiteke, ez? Moztu Nagorek, etorri egin zaio pixka bat ezkerpareta ingurura Nataleri, baina ongi moldatu da, oraingoan boleaz Lazkaotarra, eta Nagore salduta zegoen, ezin zuen ezer egin Antzuolarrak pilota jasotzeko, Amaia abiatu eginda, baina ezin. Azkenean Nafarrak ekarri, eta 13garrena urdinentzat 13 eta 8. Oso goleaka da hona atera do, momentu oso honen, pixka bat ja gorrik konfiantza hartzen nahi zienen, eta pixka dinamika hori hausteko momentu oso egokin etorri da Natalen bolea hori, eta behartzuen ere bai ez, dinamika hausteko eta berriz aurretik jartzeko. Eta Natalek ere, Nagorek bezala, egindako 4, 2 moztuta, bata txokoan, eta hause boleaz egindako 4garrena, eta lehen tanto egin badu oraingoan akatsa, 9garrena gorrientzat, 9 eta 13, eta behar bada hor mozten dejada egiten saiatu da. Bai, aurreko boleak adain ongi atera eta horrek konfiantza emate izo errematen saiatzeko, goengoan etzen ideia txarra, txokoan dejada egiten saiatu da, eta kasu honetan aurrekoan ez bezala txapazpira joan zaio. Eta 9garrena Nagorerentzat eta Amaiarentzat, oraintxe bueltatu dio pilota errekide batek besteari, Olatzek Nagoreri, eta dator sake ateratzera Antzuolakoa. Baztertzen saiatzen ari dira guztiak, bai Natale eta baita Nagore ere, eta kasu honetan ezin jaso, lehen 2 utzi ditu eraman ezinik Amaiak, eta oraingoa lehenengoa. Bai, nik uste guain saketik gehiago asmatzen nahi dela, Bai. Osongi baztertu dugoengoare, oso baztertuta zijoan pilota da, eta oso sake ona indaba tantoa lortu do, ez? 3. akatsa egin duena Olatzek, aurrez jokoan 2 egin ditu, eta sakez okerrez panaiz egindako lehen da biztikoa. Eta 10 eta 13, hau ere baztertuta, apur bat atera zaio eta moldatu da. Pilota hori jasotzeko moldatu da Olatz intxausti. Atzera, oraingoan Amaia Arrastiak, Olatzek, Zabalera, Nagoreri ahalbidetuko dio jokoan sartzen, baina txapazpira joan zaio, mozten saiatu da nik uste. Bai, nik uste bera ere uste baino gehiago ibili dela pelota, gainea etorri zaiola pixka bat gorputzera, eta hankageldin jodula, ez? Hankageldin jotzen duzunen, hor gorputzekin keinu guzti ez behar bezala egiten, hor moztu. Denak menperatu behar izaten dira hanka pauso geldian jo behar baldin bada, eta zaila da ala jotzea. Baina tira, eta oraingoan Natale, sake mota aldatuta, oraingoan bitzi eta ezin motzago, eta honetatik ere tanto egitea lortu du, ezin izan baitu jaso Amaia Arrastiak, 15 eta 10. Ba, ikusten da pixka takadaka dijoala, ez? Sake hartzen duen momentun mine egiten nahi die, lehen esan duen bezala azkar ateratzen da pilota eta arrimatzen balin badue atzelarik zailtasunekin dabiltzela, eta goen gontan Natalen sakea ona izan da, azpi-azpitik ateratakoa, eta tanto ona indo. Horrengoan altuera gehixeagorekin ateratakoa, lehen motz-motzean eta bizti, horrengoan lausoago, lasaiago, eta altuera gehiagorekin joan dena, moztu, kasu honetan Aranburuk, Natalek hortxe izan dezake aukera, moztu, baina bertan da prest pilota jotzeko Amaia Arrastia atzera Olatzin saustik, goiko txapara joan zaio, lehen beste 2 pilotaka da goiko koltsoira joan zaizkio, eta oraingo hau txapara joan zaio 11garrena, beraz Nagorarentzat eta Amaiarentzat, 11 eta 15, eta ulkitik botileroa, hortxari zaie segitzeko eta segitzeko, lasai aritzeko eta aritzeko, eta pixkanaka, 4 tantoko aldera ekarri dute desabantaia, oraindik ere badira 4 tanto, baina ez da deus, hemen takadaka eta boladaka ikusten ari baikara. Partida doala. Batez hori da, ez? Sakeak duen garrantzia ikusita oraindik ez da tarte erabaki horra, saketek minintzen nahi dielako bi aurrelarik, orduan, nik uste oraindik partidu irekia da, hola, ez? Eta partida pixkanaka luzatzen ere ari da, 26 minutu hasi denetik, eta momentuz laureak eusten diete ongi, eta amaitu bitartean inorrezten amiltzen,
baten bat amilduz gero hor joan daitekelako partida, alde batera edo bestera behar bada samurrago. Hori da, nik uste guain gorrik pilota arrimatzen oso ongi dabiltzela, ogengoan Amaian pilotakada ere bikaina izan dela, eta tanto ona lortu dor atzealden asko arrimatuz pilota, ez? Eta egindako bigarrena Amaiak lehen zabalduta eta oraingoan atzera luze jota. Hori da, horrek konfiantza emango die, eta ikusi beharko da hemendik aurrea sakea lagundula Nagorek partiduen nola di joan. Ez dago ongi markagailua, 11 eta 15 geri da hor, baina 11 beharrean bat gehiago dute, oraintxe gure lankideek zuzenduta 12 eta 15, tiru tantoko bada desabantaia aldea. Eta beste tonto bat jokoan, oraingoan Nagorek Amaiari utzi dio eta Amaiak atzera. Nik uste luzeago irten zedin, espero zuela hor insaustik, baina azkenean pilotaren gana hurbildu eta ongi jotzeko gauza izan da. Atzera oraingoan Natale Aranburuk, baita Amaia Arrastiak ere. Zabalera, insaustik, kantxa erdira bildu. Natalek dejada egin du oraingoan Aranburuk eta barruan izan da, hor txarraroa atera du pilotak, baina Mikel Arroyo Gipuzkoako Pilota Federazioko epailea hortxe da, aurre aldean, ezin hobeago ikusteko moduan izan da pilota epailea, eta nik uste behar bada soinuak pilotaren hotxak berak eragin diola Nagoreri dejadaren bila joan ez zedin. Bai, nik uste efekto pixkoare hartu dula, Nagorek kanpoan espero zula eta gero bukaeran, justo barrualdeko efekto horrekin justu sartu dela eta ez usten harrapatu dula pixko bat, presteo, baina nik uste hori espero zula kanpoan izatea, egia esan oso justuko dejada izan da, baina asmatu do eta tanto ona indio. Eta gertu egonagatik ere, abiatu egin behar izaten da dejadara, eta kasu honetan ez ditzenzkoa gertatu zaio. Abiatzea, naiz eta bertatik bertara eduki pilota eta jasotzeko aukera izan prest edo espero ez zuen hori egin azpalu pilotak. Eta berriz ere ikusi dugu Olatz nola saiatu den Zabalerantz jokoa bideratzen, dejada egiten, baina hor ez ustean harrapatu Nagore Galeano eta tantoa aurre zeinatze. Mugitu ikusten ari gara, laurak ari baitira tanto honetan batera zein bestera aurreatzeraka mugitzen, eta asko mugitzen gainera. Bai, nik uste bete-beteko partidu jokatzen ari diela, gero finalerako txartele hori, preziatu hori burun daukea, orduan kosta egiten da ez, partidu hori ikusten dozo, 22 iritsi nahi dozo, gehiegi arriesgatzen zanen ere, beldur hori izaten da tantoa edo pilotakada hori Horien akatsa izan, eta tantoa aurkariari ematekoa, ez da lagun arteko lehia balizu ez dela jokatzen inundik inora, hemen finalardia dugu jokoan, eta tentsioa barruan izango dute, bakoitzaren urduritasuna barruan eramango du pilotari bakoitzak, eta hori kudeatzen jakinten duenak, edo ondoen dakienak, eraman dezake behar bada saria, partida aski gogortua baitago dagoeneko. Hori da ez, guain ikusten da oso pilotakada asko jotzen nahi diela, aurrelarik atzen nahi diek argatzen jokoa, eta gehiagi arriesgatu gabe ez, esan dugunagatik azkenen txartel hori jokoan egon da, beldur gehiago izaten da, edo eskue pixkat moztu iten zaizo ez, jokaldia botatzeko garaien, eta guain atzen nahi diek argatzen. Hori da ez, eskuak guain Nagore saiatu da, baina tentu zaidie, pilota luze jarriz, eta horregatik pilotakada askoko tantok ikusten. Eta biak ala biak adi, nola Nagore ala Natale, horrean baten batek zirrikitu ikusi eta zulo hartara dejada, edo mozketa botako balu abiatzeko. Horrengoan kantxer dira Nagorek eta bertan zen Aranburu eta beste dejada bat egiten saiatu da Nagore, baina ez dinazkenerako 17 eta 12, eta galdutako laugarren hau Antzuolarrarentzat, eta berriz ere nik uste aurkira ekarraraziko dituela. Bai, saiatu da, nik uste tanto ona jokatu dula, beran mugitu du pelota, zabaldu, moztu, eta ezkerrakin azkeneko ondan saiatu da laburxoin pelota ibiliz tantoa sartzen, txapazpira joan zaio, baina nik uste Nagore eta Amaian kasun arriesgatu beharra daola, ez? Azkenen atzetik joazte, 17 eta 12, 5 taldeko tante hori,
hogeita birabide nahiko zamadune da, orduan, bueno, nik uste beraien kasun normala dela gixo arriesgatzea, tantoak iteko behar hori duelako, ez? Eta etorri atarian ikusi dugu nola esan dien, benga, ondo ari zarete, hemen eseri diren bezain pronto esan die ondo ari direla, arriskatzeko unea behar bada heldu zaie, eta orain hasi behar dute zirtzego zarte egiten, alde batera edo bestera, tantoak urdinen alde erorraz daitezen. Bai, alaxe da, azkenen, bueno, garrantzitsua da konfiantza ematea, beraien burungan sinetsi behar duela esatea, pilotari onak die, ongi jokatzen duen pilotarik die, eta konfiantza hori ematean ikuste garrantzitsua dela, ez? Tantoak egin beharra ditue, geixo arriesgatu beharko du hemendik aurrera berdintzeko, partidu hau behintzat 17 behintzat ekartzeko, eta, bueno, bide hortan saiatuko die. Lau pilotarien zenbakiak errepasatuko ditugu azkar-azkar, galdutako lau Nagore Galeanok, eta egindako 3 sakez eta bana atzean eta bien tartera moztuta, 2 egindako Amaia Arrastiak, zabalduta bata atzean bestea eta akats bat, eta urdinen aldetik berriz, gaizkiotako bat tanto eginda Olatzin Saustik eta galdutakoak berriz 4, eta Nataleren kasuan ostera, galdutako 2 eta egindako 6, bina moztuta eta sakez, eta bana txokoan eta boleaz, eta baita beste tanto bat, dejadaz egina, uda. Tantoa jokoan, datuak errepasatuta gatozen berriz ere jokoan arreta guztia jartzera, hor ez ustean harrapatu du mozketa horrek Arrastia eta azkenerako esku aldatu behar izan du eta denborarik ez dio eman. Bai, ikusten da, ez? Lehen komentatzen ginen bizitasun hori badauken atalek, sartzen denen erritmo aldatzen do, eta min egiten nahi da, guain ere pilotari eman indio, Amaiak uste baino gehiago ibili da pilota hori, eta min egiten nahi da, bera sartzen den bakoitzen ikusten da, min egiten dula, eta gorrik nahiko lan duela, ez? Natale gainetik pasatzeko eta sartzen denen arrisku handi dauken pilotaria dela. Eta gero eta tarte zabalagoa, urduritasunak ere gora joango zaizkie behar bada, orain egin beharko dutela alde batera zein bestera erabakitzeko. Bipareta orain Natalek kanpora joan zaio, ongi markatu zen, barruan izan balitz ikusleen txaloak jasoko zituzken bipareta horrek, baina gutxigatik kanpora joan zaio, eta 13. orain Nagorenentzat eta Amaiarentzat, 13 eta 18. Hori da, ez? Bipareta ongi botata zeon, bueno, pilotari bizi-bizi eman dio eta gehiegi zabaleratu do, baina, bueno, jokaldi ona zen, gero, tartea izan da markagaiune esku hori lehen esaten genuen kontrakoa denen pixkat kuzkurtzan den bezala aurretik zoa zenen erresagoa da jokaldi hori botatzea, holaxe saiatu da, eta goingoan kanpora joan zaio. Erabakitzen ari dira zer egin, Jose Mari Galeano botileroak esan die ikus dezatela haiek, pilota berarekin jarraitu edo eta berriz ere saskira joan eta alda dezaten, eta azkenean erabaki dute pilota berarekin jarraitzea, aurrez Natale eta Olatzek ateratako pilotarekin segitzea. Eta beste tonto bat, hasia zaigu, aztertutako sakea Nagorek eta erantzunik gabe utzi du. Olatzin Sausti, beste herrikideak Antzuolarrak 14 eta 18. Bai, azkaren pixka bat partidun dinamika aldatzeko ere batzutan ez da txarra, ez? Saskira buelta batin eta pilotan aldaketatxo bat itea, beti jokoan jarri arte pilota berria ez dakizu, ez? Zure honeako txarreako izango den, baina atzetik zoa zenen batzutan nonbaite bilatu behar da aldaketatxo hori, kantxan lortzen ez denen behintzat, eta hori komendatzen zuen pixko bat, Jose Marik. Pilota aurretia zerabili gabea denean, uste dut 2 bakarrik erabili dituztela, eta beste 2 berriak, orain artean probatu eta erabili gabeak dituztela, eta behar bada horiek aterako balituzte, egin beharko luketela. Batera zein bestera, ez dago era berria, pilota nolakoa den jakiteko, naiz eta astearteko probaketan, astearteko pilota hautaketa saioan, hemen pilota horiexek beraiek hautatu. Hori da, ez? Bai, nik uste, gustora ere sentitzen diela, gero sentsazioak ere izaten dira eskun ongi sartzen bada, eta gustora bazaude pilotakin ez erresa izaten aldatzea, batzutan, zuk ezakizulako ere zuri ere nola etorreko zaizun pilota hori, baina, segitzea eraki du eta etzaioa ere gaizkirten, 2 sake segidan sartu ditulako, eta hortxe 15 eta 18 jarri die, eta goinike partidu irikita mantentzen da, ez? Eta aurreko 2 tantoak sakez eginak izan dira, eta hau piloteatuagoa,
Dejada Natalek, bertan da abiatuta eta atzera pilota eta joko abiratuta Amaia Arrastia. Nagorek aukerakoa moztu, bertan da Natale, zabaldu, barruan da. Nagore kontrakantxatik bildu, Natale sartuko da jokoan, oraingoan txoko ingurura bizi, bigarren kuadro terditik ongi, altxa Arrastiak. Dejada Zabalera naita, Zabaletik Zabalera Nagorek, antxe zen abiatuta jasotzeko moduan Natale Aranburu, kantxa erditik orain Nagore, bertatik bertara du pilota Aranburu, naiz eta pausotxoren bat atzera egin behar izan duen azken unean gainera etorri baitzaio pilota. Eta oraingoan tantoa berriz ere, aurrelarien menpe, aurrelarietatik atzelarietara pasa da, atzera Amaia Arrastiak. Olatzen saustik kantxar dira eta kantxarditik berriz ere apurka-apurka ezkerpareta bilatu nahian, arrimatzeko xedearekin, bi aurrelariak. Olatz orain kantxar dira, ez du gozatu, egin duen keinoaren gatik. Ezkerparetara bildu. Nagorek altxa saustik, Zabalera dejada naita, arroa, bertan da Natale eta moztu, bizi moztu gainera. Zabalera doi barruan izan da Arrastiaren pilotaka da hori eta gainetik pasatako pilota barruan izaten alegindu da Nagore, boleaz jotzen alegindu da baina ezin eta azkenean tantoa urdinen alde erori da, 19. naia da haientzat, 19 eta 15 eta 22ko bide laburragoa dute hauek. Bai, nik uste tanto ona jokatu duela Gorrik, ez? Nagore saiatu da nik eta mendik tantoa bukatzen, baina sendo daude defensan urdinek. Eta gero, bukatzeko momentu hortan ikusten da, Natalek arrisku gehiago dula, ez? Velozidade horrekin min egiten nahi dela, orduan pixko bat pilota hartzen dunen eta azpitik ibiltzen dunen, Gorrik sufritu egiten due, eta guaingoan pilotari emanez, kasi biek pasatu ditu gainetik, ez? Moztu pilota, dejada bota du eta azkenean Zabalera indarrarekin tantoa egitea lortu du eta 19. Urdinentzat aurreko tantoan eta beste bat jokoan. Moztu orain txoko aldera Nagorek zabaldu, Aranburu, kantxa erdira Nagorek, bera sartzea eskatu dio, zu esanez, Olatzek Nataleri eta oraingoan Insausti bera sartuko da. Arrastia, atzera, ezkerpareta topa dezan nahi dute aurkariek, baina pixka bat atera egin zaie orain artean, baztertutakoren bat izan da aurreko tantoan, honetan ez du inork ezkerpareta ukitu, saiatzen gogotik aritu barren. Bai, lehenotadatxo bat indu hor pilota arrimatu dionen, eta hori bilatzen saiatu dietan dontan ere, nik uste dut badakiela Natale arrisko handi daukela aurrekalde hortan, eta aldela pasain behar dioala, eta goaingoan atzea pilotaka da emanez eta atzenko joku hortan kargatuz, olatzerik gora joan zaio, eta beste tanto bat lortu du. Eta kaso honetan berriz ere, goiko koltsoira, aurretik joan atzaizkio, beste pilota batzuk goiko koltsoira ez ezik txapara, goiko txapara ere bai. Eta ez dakit gaur amesgaitzuak ez zaituen izango gauean gaurko partida aurrera atera ezean Olatzek goiko txaparekin eta goiko koltsoiarekin. Bai. Askotan joan baitzaio pilota, horretara galdutakoak 5 ditu, Olatzin saustik. Eta 3 behintzat joanak zaizkio goiko koltsoira ez bada goiko txapara. Bai, pilota asko harratzen duen pilotari da, eta eman egiten dio pilotari, eta altura asko... Arrisku hori gertatu egiten da eta izan egiten dute pilotariek. Bai, altura asko hartzen duen pilotari da, eta egia da, gaurkoan joan zaizkiola batzuk gora. Hau ere arrimatua, ezkerparetara, makrutu behar izan du, altxatzeko Insaustik, oraingoan moztu, Arrastiak eta ikusten dugu atzelariak ere ari direla, saiatzen ezkerparetara hurbiltzen, ezkerparetarantz jokoa kargatzen, zaila gertakien aurkariei pilota errestatzea eramatea. Bai, hoi da, ez, guain pilota ongi arrimatzen nahi die, atzelarik txukun, aurrelarik ezkerpareta hori bilatzen, guain txen Nagoreke oso ongi sartu du pilota txokoan, eta atzelarik sendo ikusten die, ez. Eta biztan da ez diotela beldurrik aurkoan lanak luzatzeari, lan egiteari ez diote bat ere beldurrik, eta lanerako gertu etorri dira. Bai, pilotariak. saso bebeten dauden pilotarik die, azkenen
ontakore prestatzen dien pilotarik die, kirolarik die, eta nik uste ez duela bate beldurrik ez. Natalek aukera, horrei. eta azten olako pilota moztu duen, gero ez izan du ekarri, eta 20garrena. Bai, guain asko eman dio pilotari ez, oso mozketa ona izan da, indar biziz, eta gutxi falta izan zaio Amaiari pilotaka da hori txapagainen jartzeko, baina azkenen tanto politia lortu du. Atzeraka egin behar izan du korrika, eta atzeraka etorri behar izate horretan, zailtasuna bazeukan horrek, eta azkenean justu, baina ez din azkenean txapagainean jarri, eta 20 tanto eginak dituzte da. Olatzek eta Natalek, eta 20 ez ezik oraintxe iritsi da, 21garrena ere. Sakez egin duena Natale Aranburuk, sakez egindako 3garrena, eta eramanagatik gero erantzuna kontrakantxan izan da, eta tira 21 eta 16 tanto bakarra aski lukete Natalerentzat eta Olatzentzat izan dadin datorren asteko finalerako txartel hori. Martxoaren 5ean jokatuko da, goizeko 11:00 Zumarragako beloki pilotalekuan finala, horretarako sailkatuta daude jada aldez aurretik sailkapen fasean aurreneko postuan lanak amaitu eta gero Leire Oskoz atzean eta aurrean Alaia Aiala Gordon, Bizkaitarra eta Nafarra, eta gaurko irabazlek izango dute Gordon Oskoz bikote aurkari, eta haiek ere pentsatzen dut etxetik begira izango direla. Hori da ez, aurkarik aztertzen ibiliko die, pasatzen dena pasatare partidu gorra izanen due, eta segurore etxetik urduri daudela ez, arerioen zain. Etorri egin zaio pilota azkenean gorputzerantz, eta ezin izan du jaso Natalek, 17garrena beraz gorrientzat. Natalek atera beharreko sake guztiak atera ditu, eta orain saketan eta saketatik min egitea. Nagore galean oren esku geratzen da, eta berari dagoki orain sakearen bitartez min egitea, eta saketik tantua bideratzen hastea. Hori da ez, guain oso ongi Amaiak mozketa errain do, velozidade eman diota eharki sartu du ezkerparetan pilota, eta guain sakea aprobetxatu beharko du Nagorek, tanto gehiago egiteko. Hau ere arrimatua, eta ikusten da txispa baduela, eta bigarren partidan nabarmenagoa izan daiteke, bai Goiuri eta baita Ainhoa ere sakatzaileak direlako, eta pilota sakearen bitartez oso bizi ibiltzen duten bi pilotari direlako, baina promozio mailako lehia honetan ikusten da sakeak baduela garrantzia, eta are gehiago pilotaleku azkarra dela kontuan hartuta Izarraitz pilotalekua, eta azkartasunako erak pilotalekuaren ezaugarriek ere ahalbidetzen dute saketik kantoa egiteko saiakera hori. Bai, lurre ikusita bizi dela eta mine egiten dela gaina, gogo gehiokin ez, normalen gogoak inoten mazda sakatzea izonen, mine egiten duen pilotaleku bat dela sakera intentzio guztekin joatentza, eta aurreneko partidun ikusi balin bada saketik mine indiatekela bigarrenen kontu zibili barko du batak zein bestek, saketik mine handi indaitekelako ez. Azken tantoa izan daitekeena dago jokoan, ongi, hola atzin sausti, horrune batean lehen dudan izan dira, zeinak jo, eta Natal ez dagoen pilotaren gandik gertuago, eta berak jo du, azkenerako. Natal egortxe aukera, atzera, Amaian nekatzera. Bai, tanto pelotaka da askokoa eta bixi edijoa. Arerioak nekatzeak ere izan dezake, horre eragina, akatsa hurbilago izan dezaketelako bide horretatik. Doi eraman Nagore Galeanok eta Biparetaren bitartez. Tantoa nola amaitu duen Natale Aranburuk, eta tanto bikain honekin lortu dute gainera bihar 8 Zumarragan beloki pilotalekuan aritzeko eskubidea eman dien txartela, 22 eta 17 eta denetariko tantoak egin ditu Natale Aranburuk, moztuta sakez, txokoan, boleaz, dejadaz, zabalerantz pilota jota, eta baita Biparetaren bidez ere, eta 22 eta 17, 55 minutu terdi pasatxo iraundu partidak, luzea izan da, gogorra, eta Lazkaokoa eta Antzuolakoa, bihar 8, hortxe ikusiko ditugu. Bai, bikaina izan da ez, azkeneko tantontan indun Bipareta, 22garren tanto hori lortzeko bikaina izan da, eta nik uste merezin menduz lortu duela finalerako txartel hori. Batez ere esango nuke
partiduen atalek berak hautsi dula, bera sartzen zenen beste ritmo bat jartzen ziolako partiduri, eta aurrekalde hortan gehien asmatu dunare bera izan dela, eta merezimenduz 22ko 22 iritsi die, eta txartel hori Zumarragako txartel hori eskuratuta oso pozik honen die. Aldez edo molde saiatu da, moztuta zela, edo dejadaren bitartez zela, zabalenantz luze jota, bipareta bidez ere bai, eta azkenean 22 tanto sorta bikainarekin etxera, gaurkoan Natale. Bai, gaur nik uste pozik egongo dela, azkenen lehen esan duen bezala txapelketatik kanpo gelditu ezeon, berak, naiz eta txapelketa onain, ez du behar den suertea edo, euki finalerdi hoitan bere bikotekin iristeko, baina bida gauzak nola dienez, aukera izan du ordezko bezala, aukera ederki aprobetxatu du, partidu bikaina inez, eta guain, datorren iganden, finala haundin ikusteko aukera izanen du. Eta azkenean orotara, 13 tanto bukatu ditu, galdutako 3rekin, zenbaki bikainak, Natalek gaurkoan hemen Azpeitian utzi dituenak. Hori da, oso datu onak die, kontun hartu ardare saketik mine indula eta, sakez inditun tantoak ere ugari izan diela, baina esan duen bezala jokoa berak nasido, berak eman dio ritmoa partiduri, eta nik uste olatzek oso ongi laundu diola atzekalde hortan behartzun seguritate hori emanez, eta aurren Natalek partidu oso nahi indula. Eta bien bitartean hemen ikusten ari gara, Goiuri Zabaleta eta Naro Agirre arituko direla Gorriz, bigarren partidan, eta haien aurka final laurdenetan pasaden astean txartela lortuta Ainhoa Ruiz Infante eta Oiana Orbegozo. Beroketariketak egiten ari dira, promozio mailakoak amaituta hausi izango da gaurko azken partida hemen Azpeitian, bigarrena maila nagusiko lehen finalerdia, baina partida honetan bete-betean sartu aitzinetik saiatuko gara promozio mailako irabazleetakoren bat harrapatu eta beren sentsazioak eta testigantzak biltzen. Hori da. Harrapatzen dudan baten bat. Promozio mailako irabazleak gerturatu behar genituela esan, eta hementxe daukagu Olatzin Sausti. Olatz, atzean lan egin behar izan duzu, eta ondo egin ere 55 minutuko partida gogorra eta luzea, baina garaipenarekin jera pozik. Bai, pozik. Azkenian lan gogorra indou aiatzeko ona, eta behin ona jauta eta irabazi, guztu handixea. Aizanerekin jokatu duzu txapelketa guztia, eta gaur azken unean Aizanek futbolarekiko konpromiso batzuk dituela eta ezin berak etorri, Natalek jokatu du bere partez, lana ondo beteta eta finaleteako txartela etxera. Bai. Ongi, atzean segurtasuna eman diozu Nataleri, pilotaren bat edo beste galdu duzu, arrotzen duzun horietako bazarelako, baina lan ona egin da. Bai. Hurrengo astean, Gordon eta Oskoz finalean nolako aurkariak dira eta ze partida aurre ikusten duzu? Partidu gogorra, aldo irabazi bi parejek, aurrekoan Antzolan jolastu ginoan eren kontra eta gogor, baina aukerak bisok dauzkogun. Datorren astean pilota hautaketan nolako materiala hautatzen ahaleginduko zarete?
Ba, ez dakit, nik uste dut bisetako bat motela eta bestia bizixa. Eta aldan bezala. Egoeraren arabera eta tantoak dijoazen moduaren arabera bat edo beste ateratzeko. Hori da. Ederki Olatz. Zorte hon datorren asterako eta zorionak gaurko garaipenagatik. Eskerrik asko. Eta ondo zegoen Natal ere, eta harrapatu behar genuela hementxe daukagu Natale. 13 tanto bukatu dituzu, era guztietako tantoak eginda etxera, gustora? Bai, oso gustoa. Pelotak inda komodo sentitu geha, lehenguna material hautaketan eta pelota bisik hartu genitugun da. Nik uste horrek baita asmau deula, eta oso gustoa. Sakez eta moztu eta iruna, eta bukatzeko azken bipare eta hori ere polita izan da, era guztietako tantoak eginda, nagore askotan jokoz kanpo uzten alegindu zara dejadaren bidez edo mozketaren bidez, hori altzen zure helburua, hasieratik etxetik ekarritakoa. Bai, pentsatuta neuken biri pixkat mugitzea, eta ondo ata da, ze mozketak eta bik uste tokiz pixkat aldo ditutela, eta gustoa bai. Alejandrarekin jokatu duzu txapelketa, eta izatez txapelketaz kanpo zeundeten, laugarren sailkatu baitzarete, baina azken unean izan eren ordezkapena egitera deitu, eta gaurkoan ona etorri, eta finalera, Zumarragara. Bai, netzako aukeston aukera da. Azkenen txapelketatio kanpo ikusi eta azkeneko momentun semifinala jokatzea kistona da, bai, oso pozik. Eta finala etxetik gertu Goierren, Zumarragan. Bai, ez da tokauko zaiten jolastea edo ez, baina tokatzen bazai tope, beti bezala, eta gustoa. Aurkariak Gordon eta Oskoz, nolako bikotea da? Oso bikote fuerte die, oso txapelketa ona indue, eta balazkan behaien kontra jolastu genunen irabazi genien, baina oso partidu gorra auki genuen, da tope jongo geha. Datorren astean izango duzu material hautak eta bertan beloki pilotalekuan, nolako materiala hartzen saiatuko zarete? Bai, nik uste oain gontan, igual pixka motel xaok, ze Gordonek aurretik baita oso bizi jolasten do, eta leirek atzen indarra handia dauket, baina aldu noben aukauko deu, eta Zorte hon datorren asterako eta zorionak gaurko garaipenaren gatik. Bai, eskerrik asko. Hauexek Natale eta Olatzen hitzak eta jarraian bigarren finalerdira pasako gara. Maila nagusiko lehen da bizikoa, Gorrizariko dira Goiuri Zabal eta Leitzarra eta Naroa Agirrez Testoarra eta Urdinez berriz Ainoa Ruiz de Infante Otxandiokoa eta bertako alaba den Oiana Orbegozo Azpeiti arrarituko dira, beroketa lanak egiten ari dira Goiuri Naroa Ainoa eta Oiana eta beroketa lanak amaitu bezain pronto, ekingo diogu guk ere partida kontatzeari, hasten den unean bertan. Oraintxe arte.
Bai. Bueno, prest daude lehen mailako protagonistak, gorriz gaur Goiuri Zabaleta eta Naro Agirre. Urdinez, Ainhoa Ruiz de Infante eta Oiana Orbegozo. Ahots goran eginda aurkezpenak, bigarren finalerdia, maila nagusian lehenengo izango dena hasteko moduan dira. Lau pilotariak, Gorriz Goiuri Zabaleta eta Naro Agirre, Urdinez Ainhoa Ruiz de Infante eta Oiana Orbegozo. Final laurdenekoak jokatuta, Oiana eta Ainhoa, finalerdietan aritu beharrik gabe zuzenean bigarren postuaren jabe izan baitziren. Etorri dira ona Azpeitira, Goiuri eta Naroa, eta geratzen olako partida aurre ikus dezakagu. Bueno, lehen komentatu duen bezala, nik uste sakek mina handi dezakela, bi sakatzaile ikaragarri die Ainhoa eta Goiuri bera, eta saketik mina handi egiteko aukera izanen du bi pilotarik, ikusi beharreko da zeinek asmatzen duen gehiago sake horrekin, eta nik uste sakekin asmatzen duenak takada politeieko aukera eukiko dula, ez? Bi aurrelariak biziak dira eta sakez min handia egiten dutenak, besterik erreferentziak eman besterik ez dugu pasaden astean Tolosan min handia egin zuen Ainhoak sakearekin Ane eta Andrearen aurkako partidan, eta gaur ere pentsatzen dut ideia Goiurik bezala Ainhoak berak ere bai, hori ekarriko zutela buruan, eta hori gauzatzeko bide ea ematen dien pilotalekuak azkarra da, eta saketik hasita min egin daiteke hemen Izarraitz pilotalekuan, Azpeitian, eta horrek sortzen dien aukeraren bat sakeak sortuko dien noski abagunea. Bai, eta nik uste pilota baztertzek ere bai, ez? Azpitiko azkar ateratzen da, pilotak ezkerpareta ikutzeako baztertzen bali badue pilota zailtasuna handik izango ditu atzelarik. Nik uste aukeraketan eontzienen Goiurik hori oso presente zeukela, pilotak aukeratzekoan boterdiko pilota bat bilatzen ibili zen, saketik mine egin eta pilota baztertzen ere mine egiteko, eta aurreneko tantotik ikusi da, ez? Sake ona izan da, errestoare bikaine, baina gero aukera eukidun bakoitzen pilota baztertuta min indo, ez? Bikote hauen arteko erreferentzia bilatzeko otsaiaren 3an Altsasun jokatutako partidara jo behar dugu, eta bertan gorriak izan ziren, gaur Gorriz ari direnak izan ziren garaile, orduan Urdinez aritu ziren Goiuri eta Naroa, baina 22 eta 17 irabazi zieten Oianari eta Ainhoari burunda pilotalekuan, ura ere azkarra okerraz banago, eta gaurkoaren antzekoa da burunda pilotalekua, baina erreferentziak behar bada ez du deusetarako balioko. Bai, lehen esan duna, ez? Bueno, erreferentzi bezala detailetxo batzukin gelditu zaitezke, baina nik uste partidu berri dela, final erdi bat dela, eta partidu berri bat ikusiko dula, eta lau pilotarik bere haien mai ematen badue partidu handi ikusi dezakegula, ez? Aire zale egin du da kasu honetan sartzen Ainhoa Ruiz de Infante eta ezin izan du, eta bigarren tantoa. Ja da Gorrientzat, Goiurirentzat eta Naroarentzat, 2 eta huts, eta zapatiletako zolek irriste egiten ote dioten Naroari, baina tantoa bukatu eta berehala etorri da atxeden setera, urbotila hartu eta zoruan pixka bat bota, irriste egin azti ezaioten zolek, eta behar bada hori izango da. Bai, lehenengo partidun ez du antzeman, behintzat ez die pilotarik hori hankazolaik guztitzea etorri, goaingoan egia da, Goiuri eta Naroa berehala etorri diela guztitzea, seinale pixkat labainkorre hongo dela lurzoru hori, baina ikusko da nik partiduntzear eraginik baduen. Kanpotik ezin daiteke ez errantzeman, baina kasu honetan barrutik eurek ikusi dute, zerbait badela, eta hor ezetasuna agian izango da, euria egin du, Izarraitz zuri ikusi dugu elurtuta, eta behar bada euriak eta ezetasunak
eraginek izan dezake partida honetan, gutxienez Goiurirengan eta Naroarengan bai, zuzenean etorri baitira, uraz zolak ustitzera. Hori da ez, baina bueno, nik uste segurogo sentitzeko ere izan duela, azkenen pilotan zerbait ongi jarri behar balin bada hankak diela, azkenen besoak jotzen badare hankak bere biziko garrantzi du pilotan, hankak beti ongi jarrita egon bar duelako, eta nik uste seguridade horren bile etorri izan duela pixka pustitzea. Eta 3 eta huts, aurretik Goiuri eta Naroa, eta kaso honetan edarki baztertu du ezker paretara Zestoarrak, atzean egindako lehendabiziko tantoa Agirrerentzat, eta 4 eta huts boladarekin ekin diote, eta berriz ere putzutxoa zegoen tokira. Naroa zola ustitzera. Oso partidu azkarra, hasiera azkarra eman dioa ez. Nik uste oso sartuta daudela Goiuri eta Naroa, hasiera bizi-bizi eman diola, arnasik hartzen utzi gabe bixi-bixi dabilkie pelota, oso ideia argikin etorri die, eta momentuz erantzunik jaso gabe ez. Eta sakeak, ezker paretara hurbilduak, keinu horre Goiuri Zabaletak eta moztu Naroa Agirrek, aurreneko partidan aipatu badugu Amaia Arrastia goizean jokatzetik zetorrela, Goiuri Zabaletaren kasuan ere gauza bera esango dugu, Leire oskoz izan du aurkari gaur eguerdian Labritz pilotalekuan Iruñean, eta bihar ere zizur nagusiko finalean bere izango du aurkari, bihar berriro lautar dira, eta bihar final bat jokatuko badu, gaur finala jokatzea eskura lezake, finalerako txartela eskura lezake, eta momentuz aurretik dira 5 eta huts. Bai, nik uste igual Ainhoa hasi zaiula hemen urdurixo ez, bi aukera eduki ditu nahiko garbi normalen berak osongi aprobetxatzen dituenak tanto bukatzeko, bat eskubira Zabalera joan zaio dejada botatzen hasita, eta guain mozten saiatu denen txapazpira joan zaio ez. Nik uste bi hutsegite horrekin eta gorriek ongi sartuta partidun eta saketik ere mininda, hortxe zulotxoa iriki duela markagailun. 3. biderra da, Naroa etorri dena zola ustitzera, 2. Goiuriren kasuan, eta tira, horrek ezetasuna dagoela adierazi egiten du, ez baita behin egindako kontua, da 3 egindakoa da, eta zerbait bada hor, kantxan. Bai, urdinen kasun behintzat ez da gehiagi antzematen, gorrik badabiltze bueltaka, baina nik uste segurtasun hori bai bilatzen duela, baina lurre earki daola eta ez duela partidun eraginik izanen ez. Eta 2. hutsa, Ainhoa Ruiz de Infanterentzat, ez da gustora hasi, Otxandio Barra, saiatzen ari da, tantoa egiten mozketaren bitartez ahalik eta gehien sartzen jokoan, baina ez dio eroso partidari hasiera eman. Ez, nik uste pixkat presak hasi dela, ez? Badaki beraiek aukera duenen tanto inbarko duela, eta pixkat horrekin burun hori sartuta lehen bukatzen saiatu dela, eta ez duela asmatu, ez? Nik uste urdinen kasun, partido gogortu beharko lukeala, beldurrik ez zeuki peintzat partido gogortzeri, Naroa kargatu beharko lukeala atzekalde hontan, eta hori ingo balue gero Ainhoak eukiko ditu, ez? Aukera hobek peintzat tantoak bukatzeko. Eta zuzenean sakea, 7 Goiuri Zabaletak, luz darabil pilota, eta kasu honetan luz erabili du, 7 atera baitzaio, kasu honetan motzagoa, laburragoa, eta aitaren batean 7 eta huts jarri dira aurretik. Bai, konturatzeako, ez? Nik uste miniten duen zuloa dela, naiz eta hasiera izan, azkenen konfiantzan eragine daukela, eta, lehen edo partidue gelditu beharko lukela pixko bat ratxa hori mozteko, eta pixkat, ratxa moztu eta buelta ematen hasteko partiduri ez. Kasuan, 4. kuadroan moztu du Naroa Agirrek, eta tantoa lortu ere bai, 2. tantoa beretzat, atzean egindako bat, moztu eta beste bat, 8 eta huts, eta 8 tantoko bolada, eta egin nahi izan dute Otxandiokoak eta bertako alabak, Azpeitierrak, eta 8 eta huts, azkar jarri zaizki aurretik, eta tira, 8 eta huts, ea etenaldiak mesede egiten dien, eta berriz bat ozen euren ohiko mailara, Ainhoa eta Oiana. Bai, nik uste baietz, ez? Azkenen, guantxe pixko bat elkarrekin hitzein, animoak eman elkarri, eta partidun sartu behar duela, ez? Gorrik egia da oso fuerte hasi diela, beraiena oso argi ekarri duela bain beharreko jokue, eta nik uste urdinek, beraien batez ere beraien utxegite batzuk tarteko, zulotxo hori
ireki duela gorrik, baina bueno, nik uste badola denboa partidun sartzeko, baina lehen tantotxo bat inberko duela. Eta animoak aipatu dituzula ikusi dugu lehen naroak behin Goiuri esan diola Goiuriri, eta jokoan jarraitzeko, orain berriz ere haupa Goiuri, eta ikusten dugu gorriak ere elkarri auspotzen ari zaizkiela, eta tira, behar ere bai, komunikazio hori eta erkidetasun hori biek aldutenean sartzeko, eta berriz ere sakea alik luzen Zabaletak, eta tantoa lortu saketza egindako bigarrena, sakatzaile ona da Goiuri, eta sakearen arma ongi, ari da probesten. Bai, goaingoa sake oso nazen, ez? 7 kuadro baino oso baztertuta zijoan pilota hori, eta egia esan oso sake ona zen, eta Oianak ezin izan dio ezer egin, ez? Eta aurretiaz ere, 7raino, erantzunik gabe utzia Oianak hori ere, zaiak jasotzeko, eta bitan behintzat ezin izan du, bitan toberaz Goiurirentzat, eta biak ala biak sakez, eta 9. naia da, Naroarentzat eta Goiurirentzat, 9 eta huts. Ea partida berdintzera ekartzen duten, hasiera ezin azkarragoa izaten ari baikara. Bai, nik uste pixkat markagailu hori aztu ez erresa izaten ez, atzetik hasten zanen eta alde irikitzen dizuenen, baina beraien joku egiten hasi behar duela, pixkoat partidun sartu, partidu gogortu, eta bide hortatik aukerak eukiko dituela, ez? Tanto piloteatuago hau, nik uste orain hartzeko piloteatuena hau izan dela, eta aukera ikusi du bazuela, Zabalean bazen zuloa, Goiuri abiatu ere ez, eta egin ezin izan du abiatu urruti xamar zegoelako, eta Oianak bota egin du tejadara eta tantoa, bat eta 9. Bai, guain pilotaren ikuste aldatu duela, beraien pilota aterako due, saketik Ainoak min dezakela, eta aprobetxatu beharko du Goiurik indun bezala sake hori partidun sartzeko, eta lehen tantoak pixkanaka iten hasteko. Eta epaiak abertimendua, haien lehenengoa, beraz gorrien urdinen bat zenbaki duna, 3. ateratzea deliberatu dute orain Oianak eta Ainoak, eta pilota hau nolakoa den, ze ezaugarri dituen, eta ikusi dugu tartetxu hau baliatu duela berriz ere Naro Agirrek ona etorri eta zolak ustitzeko 4. aldez. Beraz ezetasuna nabarituko du. Bai, nonbait bera ez da inseguru sentitzen. Bueno, nik uste tanto, seguritate horren bile da bilela, baina nik uste besteko ez die ikusten gehiegi irristatzen dienik eta lurre ongi daukeala. Hori antz dezaken, alik eta azkarren partidan sartzeko ongi ekin diote partidari, Goiurik eta biek, eta agian hori aztea izango da lanik nekezena orain, baina egin beharrekoa, hemendik aurrera konfiantza hori eduki dezan. Bai, eta guain oso tantona, ez? Nik uste Ainoak lehen txapazpira aldein dion bezala guaintxe txapa gainen oso tanto ona indula, erkimozutako pilotaka da izan dela, eta horrek konfiantza ematen dion, holaxe seitu eta pixkanaka partidun sartzeko. Orain hasi da egindakoen markagailua estreinatzen, moztut egindako tanto honen bidartez Ainoa Ruiz de Infante, eta bigarren 2 eta 9, erreskan egin dituzte, tanto bi eta tanto honetan zer gertatzen den. Azkarra, izan da partidaren hasiera, baina ikusi dugu Oianak aukera ikusi duenean sartu egin dela nabarmen, eta tantoa lortu duela, eta Ainoak ere xede hori ekarri duela Otxandiotik aukera duenean sartu eta tantoa egitekoa. Ahal baldin bada. Zabalera orain Goiurik, Zabaletik Zabalera nahita, txapa gertu zuen, baina ez zinobeki kontrolatuan milimetrikoki eginda, eta tanto bikaina Nafarrarena 10 eta 2. Bai, bikaina izan da, ez? Ainoak ezkerrakin oso ongirik ido pilota, Goiuri oso ongiritsi da, eta iritsi bakarrik ez, iritsi eta sekulako tanto egin do, Zabaletik Zabalea pilota hori zabalduz eta tantoa inez, eta txalotzeko moduko tantoa izan da egia esan. Arriskua bazuen, jokaldi hori egiteak, baina tira, bikaina eginda jaso ditu ikuslearen txaloak eta 10 eta 2. Bai, nik uste Goiurik zerbait balima dauke tantoa bukatzeko habilidadea dela, ez? Ikaragarri eta tantoa bukatzen dauken habilidade hori, eta ez badu pixkat pasatzen eta bere jokoan sartzen balin badio oso zaila izango da Goiurik bere joko hori ezitea, ez? Eta berriz ere, tantotik tantorako tartea baliatuta, ona etorri dira bi gorriak, berriz ere zapatazola guztitzera.
eskatu egin dio, Naroak Goiuririk kasu honetan, eta moztu. Eta gaizto jarri, ez eraman Ruiz de Infantek, 11-2, iritsi dira lanerdietara, Leitzarra eta Zestorra. Bai, zulo hundi xamara bilatzen nahi dio horre ezkerren arrimatzen duenen pilotak, konfiantza pixkoa falta zaioan ikuste urdinei, hasiera azkarra izan da, hor tanto batzutan huts egite batzuk izan ditu eta nik uste konfiantza hori falta zaioala, ez? Erakusten nahi diena baino gehi jokatzen due, konfiantza hori falta zaioala pixko bat, eta nik uste hori, tanto pare baten pilota kada gehioko tanto pare bat bilatuko balitue, konfiantza hori hartuko lukeala pixkanaka, ez? Sakea 6. kuadro dira, ekarri Oian Orbegozok, kantxa erdira orain, 5-etik Oiana, Naroa, atzera 5. kuadro arte, Oianak ere ahalik eta luzen, erabili nahi du pilota, Goiuri sarrez dadin, min handia egin baitezake eta min handia egiten ari baita Goiuri, oraingoan dejada, baina bigarren botea egiterako jaso duela adierazi du Mikel Arroyo epaileak, eta 12. tantoa, hau ere dejada bidez apuntatu beharko diogu Goiuriri, jada egindako 4. sakez dituen tanto biak eta moztuta egina duen tanto horri erantzizkero orain egin duen hau 4. naia da Goiurik, eta 12. horrientzat 12-2. Bai, dejada eharra izan dagoengo ere bai, Ainhoa gertu zeon, kasi eramateko zori neon da, baina nik uste dejada oso ona izan dela eta merezimenduz lortu dula tantoa. Eta behin eta berriz ari da Naroa inguru honetara etortzen, zola bustia bezala. Bai, baina nik uste ohiture hartu dula, ez, tantoro bada espada etortzea, baina nik uste ez dula aitzakirik. Usadio izango da, eta tira, onduz 12-2, eta kaso honetan atzelariak ari dira jokoarekin, kantxardian utzi du, oraingoan kantxardira zabaldu Goiurik, hortxe aurre aldean da pilota, luze-luze txokoan barrena Ainhoak zabaldu Goiurik dejada oraingoan zabalera lehen ezkerparetara egin duen legez, eta tantoa oraingoan ere bide horretatik dejadaren bidez eskuratu du 13. gorrientzat, 13-2. Bai, nik uste Goiuri bere saltxan da, hola ez. Hortik ateratzen ez badi eta bere joku hortan sartzen badi oso zaila da Goiuriri hor bere terren hortan irabaztea, dejadatan oso abile delako eta hori gustatzen zaio gaina ez. Alde batetik eta bestera dejada botatzen do, oso ongi gainea, eta nik uste pixko bat hortik atera barra duela urdinek. Errex esaten da, baina beraien burutan behintzat. Gero hori egitea kosta egiten da kantxan. Saiakerak egin eta egin ari dira, horretan zalantzarik ez dago, eta oraingoan denak ez ustean harrapatzeko zabalera sakea. Bai, horkariak mugiaraztera. Markagailukre konfiantza hori ez, kontrara gertatzen da ez, urdinek konfiantza gutxiokin, eduki dituen hutsegitekin, eta Goiuri berriz guain arte dena atera zaionez, konfiantza hundik zabalea sakatzeko ez, eta guaingoan dejadare ongi bota do, baina guaingoan txapara joan zaio. Eta txapan izan ez balitz, lanak jarriko zizkioken Ainhoa Ruiz de Infanteri, baina urdinen zorionerako txapak xaxatu du. Goiuriren dejada bikain horren okerra, eta 3 eta 13 berriz ere saskira. Bai, gustora entzun izan dugu engontan Goiurin pilotakadan txapa hotxa ez, azkenen ratxa arrazemakin, dejada guztik txapa gainen eta mine haundi egin do, eta nik uste urdine saketik hasita baliatu behar duela sake hori Ainhoana partidun sartzeko, eta batez ere hori ez, Goiuritaz pixkat haztu, atzen kargatu, Naroari alik eta gehien arrimatu eta partidu gogortu beharko duela, partidu hau aurrera atera nahi balin badue. Eta pilota berarekin jarraitzea erabaki dute, pilotetako 3 atera dituzte, bata 2 eta 3, eta oraindik urdinek astearteko material apartaketan hautatutako 4. horrek atera gabe jarraitzen du, bizi-bizi eta oraingoz atera gabe, eta kasu honetan sakez, Ainhoa Ruiz de Infantek lehen da biziko tantoa 4 eta 13, Goiuri sakatzaile ona da, baina Ainhoaren erreferentziak gaur 8koak ditugu Beotibarren, min handia egin zien aurkariei, eta gaur ere sakearekin aukera askorik eduki ezarren, orain hasten den, bere armari zukua ateratzen.
Bai, nik uste goengoa ere sake ona izan dela, ez? Pisu asko hartzen du hemen pilotak, 7 ingurura sakatzen nahi die, arrimatzen du pilota, eta nik uste atzelarik, beti hor zailtasunek izaten dituela, eta saketik mina egin dezakeala. Goiurik 2 aldiz sakatu du 7 eta kasu honetan laurragoak izan dira Ainoaren 2 sake hauek, baina saketik ederki asko bideratu daiteke tantoa hemen, eta atzera jota Ainoak tanto, 5 eta 13. Bai, goengoan oso pilotaka da ona izan da, ez? Saketik, pilota ongi iritsi zaio, bote nahiko dezente indio, batzutan pilota hola justu iristen denen gehiago erortzen delako, baina nahiko dezente indio potea, eta bigarren pilotaka da neharki aprobetxatu du bizi-bizi pilota pareten sartzeko, ez? Eta lau tanto egin eta bolada etetea erabaki dute, denbora ez dakit Mikel Arroi hori jakinarazi diote lehenik horriek, eta gero aurkariei, eta taktika mozteko beharrezkoa horrelakoak egitea, denbora eskatzea. Bai, jarraien tantotxo batzuk inditu urdinek, beraiek pixkanaka partidun sartzen dijoaztela ikusten delako, eta gorrik balen bailen hori moztu nahi izan du, ez? Azkenen, beraiek zulua irikiarren badakie 22 arteko hori serio jokatzen segitu beharko duela, eta orduan lehen bailen etetea erabaki du ratxatxo hori mozteko. Ikusi dugu lehen naroa izan dela, Goiuriri konfiantza helaraztu diona, eta orain aldiz aurka joan dira kontuak, Goiuri izan da naroa animatu duena, lehen bezala jarraitzeko, benga esan dio, eta ea orain. Zertan diren gauzak, Ainoa Ruiz Infante sakatzailea da, badakigu sakez min egiten ahaleginduko dela, eta berriz ere, ezkerpareta bilatzera sakearen bitartez, eraman naroak, atzera Ainoa Ruiz Infantek, eta gero atzera Naroa Agirrek. Hemen garrantzitsua bolada moztea izango da, batera zein bestera, sakeak aurkariaren esku egon ez daitezen. Bai, hori da, ez? Ikusita sakeak duen garrantzia eta egiten duen mine, eta kadatxoa egiten duenak bentaja eukitzen du, orduan, sakekin mantentzea batzuk eukiko du helburu, eta besteko alemailen sake hori arerioa ikentzea. Promoziokoan ez dugu horren nabarmen ikusi sakeak hemen zenbaterainoko sarraski eragin dezakeen, baina batera zein bestera maila nagusian Goiuriri ikusi diogu. Bitan luze sakatu duela ia 7 edo 7 eta tantoa sakez egin duela. Ainoak ere bai behin eta kasu honetan moztuta Goiurik tantoa 14 eta 5 eta lortu dute Goiurik eta Naroak Ainoari sakeak kentzea. Bai, goengoan pilotaka da ona izan da, ezkerpareta ikutu dugu Uianak uste baino gutxixio atera da, presteon eskubikin jotzeko eta azken unen ezkerra atera behar izan du eta... Aurrekaldeko 3. kuadroko horretan txosta egin dio pilotak eta nik uste txosta izan dela. Erabat lekuz kanpo eta ez ustean harrapatu duena, Oiana bestela eramateko gertu baitzegoen, preso baitzegoen. 14 eta 5, 6 tanto egin ditu orain arte Goiuri Zabaletak, bina sakez moztuta eta dejadaz, eta akats bakarrarekin jarraitzen du, egindako tantoak 3 ditu Naroak, atzean bat eta moztuta beste tanto 2, galdutako hori gabe, Ainoak 3 egindako, sakez atzera jota eta moztuta bana, eta Oianak momentu zakatsik ez, eta dejadaz egindako bat, eta horrengoan atzera jokoa kargatu duena Ruiz Infante izan da, bolea zahal egin du da Naroa Agirre pilota jasotzen, baina azkenerako ezin izan du, eta 6 eta 14, hemen markagailua gaizki dago, horrengoan zuzendu dute, 6 eta 14. Bai, hori da, goengoan ikusi da, ez nik uste Ainoak bide hori hartu behar dula, atzera kargatu behar dula jokue, oso pilotari bizi da gaina, pilotari ematen dionen bixi-bixi biltzen da pelota, eta guaine ia buruz gain pasatu do Naroa, bolea saiatu bada ere, eta nik uste bidea hori dela, ez? Pixkat Goiuri gainetik pasa, bizi-bizi bili pilota eta partidue gogortzea. Ainoa sakera luze, ezkerpareta bilatuz, etorri egin zaio ezkerparetara sakean Naroari eta gainean izan da, baina ezkerpareta jo du, ezkerraldeko koltsoi urdin hori jo du pilotaka da horrek aurretik, eta ez da baliozkoa noski erresto hori 7 eta 14. Bai, erresto ona izan da, baina ezkerparetan gora joan zaio, eta sakez Ainoak beste sake bat lortu do, honek ere konfiantza emango dio, eta berpixkanaka nik uste partidun sartzen joan endiela, ez?
Jada baditu 5 tanto eginda, sakez eta atzera jota bina, eta egindako 5. eta azkena moztuta egindakoa, eta bat hor, korrika txikian Otxandiokoa, Ainhoa Ruiz Infante sakera ezker paretara ahalik eta gehien hurbiltzen arrimatzen pilota, eta saketik tantoa ongi hasten eta saketik tantoa lortzea buruan. Goiuri, aukera duenean, tantoa bukatzera joan behar du, tantoa lortzen ahalegintzeko. Oraingoan txokoan moztu, zabaldu, boleaz ongi eskatua, Ainhoa Ruiz Infantek. Eta txokotik zabalera luze bikain Goiuri Zabaleta 15-7. Ba, ikusten da, sartzen den bakoitzen arrisku handia daukela Goiurik, oso erreiz, bukatzen du tantoa ideia oso garbik dauzke, badaki momentu hori non jarri nahi duen pilota, eta guain tantu beharra lortu dola, ez? Nik uste lehen esan bezala urdinek alik eta gehiena saiatu behar duela Goiuri jokoz kanpo uzten, edo behintzat bera bilatzen duenen azpitik ibiltzen pilota, hor geixo sufritzen du hanketa jokatzen diozonen, baina, bueno, bestela bere jokun sartu ezkeo tita bukatzen du tantoa, eta goengoan ere bikaina izan da, ez? Eta aukera garbia duenean, bukatzen saiatzen da, eta orain arteko gehien txuenetan, bukatzen ale egin du ez ezik, asmatu bere egin du, eta asmatzea konfiantza emaile izaten da, eta markagailua alde duzula jokatzen ari baldin bazara horrelakoak egiteko lizentzia ere, areagotu egiten da. Beste tanto bat jokoan, Sotamanoz saiatu da, Oiana Orbegozo pilota jasotzen, baina azkenean ez dina izan du berriz ere frontisera bildu 16-7, atzean egindako tanto hau. Apuntatu beharko dioguna Goiuri Zabaletari 16-7. Konfiantza bete-beten ikusten da Goiuri, ez? Azkenen, markagailun aldea daukezunen eta hasieran iten dituzun jokaldik ateratzen zaizkizunen, auspotu itentza pixkoat, ez? Azkenen, ikusten duzunen mine itena izala, tantoak zure aldea erortzen diela eta gauzek ongi dijoazkizola, azkenen erresagoa da aurpegiz beti jokatzea, eta errestasun horrekin, zuloa iriki duen markagailua. Eta sakea berriz baztertuta, eta azten olako tanto sorta utzi behar duen gaurkoan, hemen Leitzarrak 17 eta 7, txokoan doi-doi jasotzeko gauza izan da Oiana Orbegozo, eta bigarren kuadrotik pausotxo bat aurrera eman, eta txokotik Zabalera ezin hobeki egin du tantoa Zabaletak 17 eta 7. Bai, lehen esaten eginena, ez? Azkenen den ateratzen nahi zaio, eta batzutan, aurretik dijoan aire olakoak ere, txapa gainen ateatzea, erresago izaten da atzetik heldu denai askotan suerte krezio laguntzen, eta guaingoan, ozta izan da txapa gainen, baina deja da errazen berriz. Eta doi-doi eta ez ustean harrapatzen zaituenean, prest egon behar zara tantoa egiteko, burutazioa buruan gordeta duzula, eta azken unera arte ongi ezkutatu du Goiurik, eta azkenean tantoa bikain biribildu. Eta kasu honetan Naroak tantoa lortu, 8. beraz Ainhoarentzat eta Oianarentzat, 8 eta 17, eta moztu eta pilota bizti bilita gero, tantoa Ainhoa Ruiz Infantek, 8. Otxandiokoarentzat eta bertako alabarentzat. Bai, ikusten da arriskue daukelare bai, ez? Ainhoa sartzen den mamine egiten dula, bixi-bixi biltzen do, pilotaka da eharra jo dagoengoan ere bai, eta hori bi aurrelarik beraien armak aterata mine egiten du, eta gehien asmatzen dunak partidue irazteko aukera asko eukiko ditu. Moztut egindako bigarrena Ainhoa Ruiz Infantek, eta sakea berriz ere ezker pareta bilatzera. Ezkerpareta bilatu zegine, ongi jaso Naroak, azken unera arte itxeron behar izan dio, golpea jotzeko Oiana Orbegozok, eta motz geratu zaio pilota, Zabaletak atzera, Oiana atzera honek ere, irauterditik aurreran zatorritan Naroa, eta kantxar diratzera Oianak eskatu, eta luze, alik eta luzean atzeratu. Laura, Naroak ezkerpareta bilatuz, ongi defentsan Oiana Orbegozo, atzera horrengoan Goiurik ekarri Oianak, Goiuri moztu, bertan da Ainhoa txostak ez du ez ustean harrapatu Bizkaitarra, Sotamanoz orain, atzerantz eginez, oraingoan atzera Goiurik, lautik kantxar dira, pixka bat zabaleratuta azkenerako. Oianak bipareta, Azpeitiarrak bertan da Zabaleta, boleaz Ruiz de Infante, traba egin diot elgarri horre
Orbegozok eta Agirrek, eta azkenean dejada bota du, zuloa ikusten duen aldiro egin ohi duen moduan, Goiuri Zabaletak eta kasu honetan beste behin ere tantoa lortu dute 18. naila da Gorrientzat, 18-8. Bai, nik uste hor aurren defentsan zabiltzenen batzutan ez, tentazioari ere atzelarik eustea kosta egiten zaioala, ez? Hor bi pareta bota doianak, baina nik uste lehen esandakoa, ez? Pixkat taktikan ez diela erabat asmatzen nahi, ez? Nik partidu gogortzeko bidea hartuko nuke, azkenen hor Goiurikin salsan sartzen bazaba bitik gehienetan mitzak galtzeko aukera asko daudelako, eta nik uste hortik atera barra duela, ez? Tantoko buru txikia dute, egin beharra Goiurik eta Naroak Zumarragarako sailkatu daitezen, eta behar bada Goiuri ekiditea izango da orain urdinak egin beharko luketena, ahalik eta gutxien sartu eta jokoz kanpo utz dezaten Leitzarra. Bai, baina nik uste hori ez, guaine, indarrez moztuta bazen Goiuriri berari jokatu dioala, eta Goiurik kontrara ere oso argi dauzke gauzek, deja da inez, hor pixkat ezkerpareta bilatuz, tanto ona lortu duela beste behin, eta nik uste urdinek hori pixkat arrasartu, lasaitu, pixkat gelditu beharko lukeala partidue, eta taktikoki beste modu batea jokatu ez. Hauxe izan da Goiurik egin duen 11. tantoa, eta lehenengo partidan Natalearen buru Lazkaotarrak egin bezala, mota guztietako tantoak ari da amaitzen Goiuri Zabaleta, haizea alde duela ari da jokatzen, hori ere egia da, eta aitortu beharra dago haizea alde jokatzen denean lasaiago eta konfiantza asko zere gehiagorekin aritu behar izaten duela pilotariak, eta ari daitekeela pilotaria, baina finalardi batean gaude eta egin behar izaten da, eta egiten ari da gaur. Nik uste konfiantza hundi eman diola hasiera horrek, ez? Konturatzeako markagailun zulotxoa irikita zeukean, horre konfiantza hundi ematen du, gaina berak egindako jokaldike denak txapagainen izan die, eta konfiantza horrekin eta markagailun hasieratik iriki duen zulo horrekin, nik uste ongi maneiatzen nahi diela partidue, eta urdinek berriz dena pixkat aldrebe xamarra hasita kosta egiten dela, ez? Aldapa hundi xamarren sartu die konturatu orduko, eta hortxe da biltze buelta eman nahi, baina nik uste gauzek zaiek dauzkeala, ez? Eta 9 eta 19 hau ez du gaipatu, baina ikusiko zenuten moduan atzera jota lortu tantoa egitea Ruiz de Infante Otxandio horrek. Beste tanto bat jokoan, aurretik zein atzetik batera eta bestera aritu behar izaten ari da. Oian Orbegozo, bipareta luze eta arroa Zabaletak, ederki moztu Ruiz de Infantek, eta tantoa berak lortu gainera, 10 eta 9, nik uste bipareta hori egitea ez zuela xede Goiurik, eta gero bargamen eskatu dio Naroari, behar bada Naroak joz ezan pilota argiagoa zuelako, pilota garbiagoa, bera saiatu da, eta azkenean ahoko zuloan utzi dio pilota Ruiz de Infantari eta Otxandiokoa bukatu du tantoa. Nik uste konfiantzak ematen dizun horrekin, ez? Lehen esan du bezala oso erreixa izen bukatzen, bipareta bota du igualetzen aukera garbina, baina konfiantza zaudenen eta dena ateratzen zaizunen, saiatzen za, ez? Bide beretik seitzen, jokaldik botatzen eta tantoak iten, baina Ainoa ere ez da barkatzeko, eta hor aukera dunen oso ongi bukatzen duen pilotaria da, eta nik uste Goiurik ere aukera bado ez diola berriz hain erasorako pilota argi utziko, hemen tantoak garesti daudelako, eta lehen 22-irako tanto hori lortu nahiko duelako, ez. Arriskatzeko momentua iritsia zaie halata guztiz Ainoari eta Oianari, eta arriskatu du, mozketaren bitartez, eta kasu honetan ongi atera zaio, 10 eta 19 partida parekatzeko ere, ez da txarra, horrelakoak ondo ateratzea, ikuslearentzat emozioa hobeagoa delako. Halaxe da, eta guain saketik mine indezake, tanto pare bat sartuko balitu segidan saketik berriz partidun sartzeko aukera eukiko lukea, eta nik uste, beraien burungan konfiantu behar duela, hemen 22 arte ez dela partidu bukatzen, lehengoan Beotibarren egu 17 eta okerrez 17 eta 11 aurretik joan ginen, eta bukaeran asko gortuta partidua galtzea. Aurkariek hartu zizueten aurrea, eta hori da, hemen zuloa zabala da, 9 tanto dira, eta 9 tanto asko dira, baina jan daitezke, hartu dituzten bezala, kendu ditzakete, gainetik Goiurik eta Naroak, eta hori dela eta azken uner arte, azkenengo pilotak adabalekoa jo behar izan arte, segi beharra dute pilotan 4 pilotariek,
Eta beste tanto bat jokoan kantxa erdira Zabaletak, oraingoan zabaldu, airez, Ruiz Infante. Txokorantz pixka bat bilduta, zabaldu gero Naroak, Zabalera, Ruiz Infante, oraingoan bolea. Tantoa boleaz bukatzen alegindu da, ona zen helburua, baina ez din asmatu. Eta 19 ere badituzte gorriek, 30. Bai, nik uste tanto bixi-bixia izan dela, erasoan ibilitiela bi aurrelarik, eta bueno, azkeneko boleakada hoi, txapara joan zaio, baina pena da, ez? Azkenen boleakada ona dauke Ainoak, ongi sartu da, tantoa bestela inez zeuken, ez? Txokoan bolea horrekin ikuste Naroari zailtasun handi jarriko zizkiola, baina txapara joan zaio eta horrekin hoi garrera. Txapa gainean izan balitz urrut izan Naroa eta ez dakigu, iristeko modurik izango ote zukeen, baina txapak korrikaldiari ez dio tarterik utzi eta tantoa gorriek lortu dute, 30-koa, Naroak eta Goiurik lortu dute. Eta azkeneko biak falta dituzte hemen partida bukatzea, da gehien kostatzen dena, ongi ari bazara konfiantza baduzu, baina partidak istea hemen gehien kosta egiten dena, eta bi tanto ez dira ezer, baina malda gogorra izan daiteke, bi tanto egin behar izatea. Bai, nik uste aldea handia dela, badaukeala margen handia, baina esaten duzuna batzutan partidu istea da gehiena kostatzen dena, orduan, aukera dunen Goiurin ikuste saiatuko dela bukatzen, eta ikusi beharko da ea lortzen duen. Tanto luzea doa, beste batzuk laburragoak ikusi ditugu, baina gogorrez ezik baita tanto bizia ere. Eta tira, 30, Zuloa 10 tantokoa da, baina tira, hemen azkeneko pilotak arte esan dugun bezala segitu beharra dago. Orbegozo, dejada bota du, nabarmen hor bazegoen Zuloa, baina honetan ere txapa. Bai, hoi da. Ainoari joan zaio txapara, eta oraingoan Oianak egin du topo, dejada horrekin txapan. Normalen ala izaten da, ez? Atzetik etortzen zanen suerte horire falta izaten da, botatzen dituzunen jokaldik txapak jo behar bado justo kontrara etortzen zaizu, eta bi tanto hon izan zitezkenak, Ainoan bolea, Oianak jetxitako pilota biek joan die txapara, eta hori dela eta gorrintzat 21. eta tanto batera daukea igandeko finala handi hori. Eta bereziki adierazgarria, Ainoak Oianari egin dion irribarrea, benga, jarrai dezaten. Oso zabala da distantzia, baina tira hemen azken pilotaka da hartete, ez dute itxaropenik galdu behar. Txokoan Goiurik, zabaldu Oianak, keinu ona Goiurik eta bikain aprobetxatu Naroa Agirrek. Berari, bera sartzen eskatu dio Goiurik atzelariari, zestoarrari. Zabalera, ondara kantxa bertara duela jo du pilota Naroak eta azkenean dejada Zabalera, botaz tantoa lortu du. Bikaina izan da, Ainoan dejada Ainoak azkarra, bikaine, Zuloa ongi ikusi du. Goiuri hurbil zuen dejada horrek, baina ez din azkenean harrapatzeko ezer egin. Bizi-bizi eta dejada bikaina izan da, eta nik uste tanto oso ona lortu dula. Oin hor dabiltze pilota aukeratzen, ez dakite, aldaketan bat Esango nuke lauzen bakiduna. Pixko bat nik uste pilota bizixego aukeratu duela, ez? Uste dut lauzen bakiduna oraindik probatu gabe dutela, eta materialik berriena atera dute, iztitasuna beharrezkoa da, eta tira, hemen sakatik hasita, edo sakez, tanto multzo bat egin dezaketen luze-luze, ezkerpareta bilatu nahi baina ezin aurkitu, ia gehienetan topatu dute, baina kasu honetan bidean geratu zaie. Tantoak nolako jarraipena izaten duen zabaldu Oianak, eta ikusten da pilota hau biziagoa dela, eta zoruan gehiago ibili egiten dela. Bai, esan dakoa, ez? Bizitasun hori behar due, pilotari eman eta pixko bat pilota bizibiliz miningo duelako, aurreko joku hortatik pixko bat aztu eta atzen kargatuz eta Goiurire pixkatan katara jokatuz, eta pilota honekin errexago lortuko du bere helburu hori, ez? Atzean beste tanto bat Ainoa Ruiz de Infanterentzat eta asfaldiko partez, berriz ere etorri da. Zola guztizera, ez dakit zerbait sumatuko ote zuen Naroak, baina berriz buste ditu
Zapatiletako zolak. Zestoarrak. Sagera, Ruiz Infante, kantxa erdira orain, aurreko guztiak ezker pareta biletuz. Atera ditu, eta ahalik eta arrimatuen, baina kasu honetan kantxa erdira. Ateratzeko modua aldatuz eta aurkariari zalantzak eraginaraziz. Era berean. Atzelariak, doaz, oraingoan tantoaren eta jokoaren gidaritza hartuta, atzera Oian Orbegozok, Naroa osgarren kuadrotik, arrimatutako pilota zen baina zabaldu eta bi gainak harri du eta tantoa amaitzen ahalegindu da. Oian Orbegozo, baina ezin, 22-12 Utxorrek amaitu du partida, 22-12 eta Goiuri Zabaleta eta Naroa Agirre bihar 8 Zumarragan izango dira. Bai, Oianak pilota osongi jesten du hor ezkerparetan zuloa ikusi du, normalen osongi jendun jokaldi da, baina ez zaio atera, ez? Eta bueno, nik uste gaur gorrik berain partidue osongi irakurri ekarri duela, hasieratik partidu oso nahi duela, beraien jokue bete-betekoa izan dela, batez ere horra aurrekalden Goiurik bete-beten asmatu dulako, eta nik esango nuke Urdine bere mailetik bera ibili diela, ez? Maila handiko pilotarik die, nik uste pixkoat Goiurin sare hortan sartu diela eta hasiera azkar horrek baldintzatu dula partidue, gero pilotakadak pixkoat piloteoa luzatzen zenen ikusten zen arrisko ez zuela eta ez zeola hainbesteko aldeik markaiuk erakusten zuen alde hori behintzat ez zeola kantxan, eta nik uste pena horrekin geldituko diela Urdinek, ez? Batzutan galtzea eta bestatutan iraztea tokatzen da, baina normalen zure maile ematen duzunen kontentu joaten zaetxea, eta nik uste gaur Urdinek beraien partiduken ez zela pozike honen, ez? Norgehiagoka biztia bezain bizkorra izan da, eta 39 minutu besterik ez du ira, azkar joan da partida, Ainoa ahal izan duen guztietan sartu da, Oianak ere izan ditu aukerak eta gutxi batzuk aprobetxatu ditu, beste batzuk ez ordea, eta tanto amaitu nahi izan du 22-12 horretan, ezin izan du azken horretan tantorik amaitu, eta partida azkenean berak bukatu du, baina bestalde joan dira kontuak, Naroak eta Goiurik lortu baitute gaur garaipen hemen Azpeitian. Bai, oso txapelketa hona indu ez, Goiuri eta Naroak txapelketa bikaina indu ez, zerbaiatik sailkatuta zeuden bigarren postu hortan finalerdietarako zuzenen, beraiek ziren favorito, txapelketa guztin erakutsi due bikote handi egiten duela, eta gaur nik uste hasieratik hoixe demostratu duela kantxan ez, beraiei irabazteko asko jokatu behar dela, eta guen, iganden hortxe honen die final handi hortan, eta bihar ikusi beharko da zein izango dien beraien aurkarik. Eta txapelketan oso erregularrak izan dira, eta gaurkoan erregulartasun hori berretxe egin dute hemen Izarraiz pilotalekuan. Bai, nik uste partidu guztitan beraien maile eman duela, igual hor Lekunberrin izan zen justo Maiten eta Naroan kontrako partidun ibiliziela okerren, konfiantza pixka galduta edo aurreko egunen partidu gorra jokatuta da igual horrek eraginda beraien mailetik bera ikusi ditoten partiduak arra hoxe izanen da, baina bestela oso txapelketa ona da makie, atzen Naroa sekulako sendotasun erakusten nahi da, eta Goiurik sendotasun hori aprobetxatzen du aurren nahi eran tantoak iteko. Hortxe duzu ikusentzule emaitza, Goiuri Zabaletak eta Naroa Agirreko 22, Ainoa Ruiz Infantek eta Oian Orbegozok 12, eta gogoratuko dugu bihar izango dela, bigarren finalerdia maila nagusian Labritz pilotalekuan, Azpeitikoak amaitu ditugu, eta bihar bi bikote handi, eta zeinek eramaten duen bihar finalerako txartel hori. Bai, biharre partidue irikia ikusten da ez, egia da, lehen postu hortan sailkatuta daudela finalerditara zuzen sailkatu ziela Maili Barrakal eta Olatz Ruiz de Larramendi, beraiek aterako die favorito, golpe handia duen pilotarik die, baina Maite atzen da honen partiduk asko gortzen die ez, Maitek beti bere maile ematen du normalen, pilotak ada asko jo behar die bera gainetik pasatzeko eta partiduk aurre ateatzeko, eta Naroak ongi laguntzen badio, nik uste beraiek bere aukerare eukiko duela, eta ber partidu ona ikusten duen. Bihar esan bezala Gorriz, Maili Barrokalek eta Olatz Ruiz de Larramendik jardungo dutela Briten, eta Urdinez berriz Naroa Etxekoloneak eta Maite Mujikak, hori izango da partida nagusia, baina aurretik Tolosan galtzaile izan zineten bikoteek ere jokatuko duzue, han izango zara Zullera Leire Galean Oantzu Olar Gaztearekin batera, Nagoreren Aizparekin batera, eta orduan aurkari Andre Aldarigia, eta han Mendiburu izango dituzue, 3 Nafar eta Gipuzkoar Batatariko partidan,
pentsatzen dut Nafarrentzat ere, berezia eta gustagarria izango dela Iruñako Labrit bezalako pilotaleko batean aritzeko aukera edukitzea. Bai, halaxe da, ez? Behin txapelketatik kanpo geldituta, gustoraiko gare Labriten jaialdiri hasiera emango dion partidu horrekin, eta nik uste jaialdi bete-betekoa dela, eta hemendik animatu bihar Labritera joatea, ez? Emakumeen pilotaz gozatu nahi dunak aukera paregabea dulako. Hamaika telebistan ere izango duzue, gaurko jaialdia edo biharkoa edo finalardietakoren bat ikusteko modua, eta gaurko lanak amaitu baino lehen, Goiuri eta Naroa harrapatuko ditugu, eta biharko hortxe gonbita luzatu egingo dizuegu agurtu baino lehen berriz ere. Harrapatzen ditugu. Finalardia irabazita, gaur bi partida jokatu eta biak irabazi Goiuri, pozik alde horretatik. Bai, gaur oso pozik bai. Goizean lautardian jokatu eta arratsalderako binaka jarri behar izatean asko aldatzen aldira gauzak. Ez, azkenen ohituta zaudenen pelota jolastea, bakizo bitan jolasten, bai aldatzea jokue eta modue jokatzeko, baina bestela ere ez da asko aldatzen. Mota eta molde guztietako tantoak amaitu dituzu, sakez bi, moztuta eta deja ziruna, eta zabalean moztuta beste bi, eta baita atzean egindako bat ere, zenbaki onak dira, gustora egindako lanarekin. Bai, gaur egia esan denatea zaiu guri, beraiei etzaioa deusatea, pena horretik, partidu pixkat peleatu izateko, baina gustu egindako lanak. Saketik min egiten ahalegindu zara eta askotan bilatu duzu zuloa, ezkerparetara arrimatzen ere saiatu zara, tanto politak egin dituzu eta sakea zen gaurkoan erabili beharreko arma. Hoi da, baginekin bera ere Ainhoa Kriston sake itxetxola, orduan saiatu gure hortaz joaten eta sake pare batzuk intxot, guztua, arrimatu jot hortxe eta hor mina indu egia esan. Eta bigarren finalardia, Maili eta Olatzalde batetik, bestetik berriz Naroa eta Maite, zein nahiago gaur bihar zortzirako, Zumurragarrako? Guri egia esan, aurkari bat bestea beti gure joko egingo, gu saiatuko beti irabazten, aldu nahiken eta euneko ematen, orduan irabazi izala hobenak eta hortxe itxengo idu. Gaur eguertian Labriten Leire oskoz izan duzu aurkari eta bihar ere zizurren, lautardian berriz ere Leireren aurka neurtuko dituzu indarrak. Hoi da, gaur goizena lauki du, partidu gorra izan da, eta biharre espero hola izango dela. Gaurko jokukin balin badijoa behintzat nik bakitze egin, baina hor ikusiko da bihar zeitzen. Eta bukatzeko Goiuri eskuetatik eta ongi? Bai, horreukin un lehengo astean horrezkerreko eskun pelota sartue, baina ja hoi sendatu zait. Eta guain dauket pixkoa tanka hor zaintiratu bat bezala, eskuineko iztarren, baina guain masajekin eta hori ja konponduko da. Jokatzeko ez dizu inolako eragozpenik sortzen? Tanto batzutan bai ez, zehatu barra zonen, mutu barra zan eta hola bai, baina bestela guain gozez. Edarki Goiuri, zorte hon biharko bezezik, baita datorren asterako bere. Bale, eskerrik asko. Goiuriren hitzak hauek eta Naroa ere hemendik hartutik dabil eta laster harrapatuko dugu. Naroa? Zutik honena. Zer, mentxe zutik? Bai.
Bueno, Naroa, datorren astean finalean izango zaitugu gustora gaurkoan egindako lanarekin. Bai, egia esan gaurkoan oso gustoa. Ze, bueno, hasieratik nik uste partida serio hasi gehala, ondo sartuta, aurrekoan bestiak hauen kontra jokatu genunean hasiera ondia entziguen eta 11 bat edo hasi ginen galtzen. Gaur berriz gu hasi gea aurretikan, tartetxua egin dugu, da oso gustoa partidan indako lanatik. Azpeitiko hau pilotaleku bizia da eta sakeak gako izan zitezken ala izan dira, goiurik min handia egin die aurkariei sakearen bitartez eta zu ere saiatu zara une askotan. Tantoa arrimatzearen bidez egiten eta baten bat egin duzu, atzean bat eta moztuta beste bi hiru egindako pozik zenbaki horiekin. Bai, bueno, egia esan frontoi honetan pelotak hori izan dezuna asko kurritzu eta guk pelota bisila atatze genuen, da orduan hori izan dezuna paretea arrimatzen saiatze ginen, eta hori goiurik sakiakin mina ondia indu, ondo baztertu du. Da nik uste behaiek gure pelota buken atagun hori atako azuen hasieratik mingu gehiengo doli guketela saketik. Eta nabarmen ikusi dizugu zuri, zapatazoletan zerbait izan duzu ezetasunaren kontua izan alda. Hemen ezetasuna izan alda edo zapatetan ze pasa zaizu zoletan? Ez da hit, goiuriren labaintza izan da, neure labaintza dintzen, ez da zapaten kontuan, baina bai, bueno, igual da. Ezetasunak behar bada eragina izango zuen ere, eta... Ez dakit. Eta datorren astean finalean zuek seguru zaudete Zumarragan, bigarren finalerdia Labriten, ze bikote komeniko litzaizuek edo ze bikote zenuketen nahiago? Egia esan justu galdu ditun bi partidak bikote horien kontra galdu dituzu, Hasi que tokatze egula lan handu jemerko eta gaur bezala gauza serio. Eta bihar nondik joan daiteke Labriteko partida? Bueno, nik uste segun ze egundakain, bueno, Labrite jende asko eta normalian da horrek aber zenek eragite jon gehiena, baina bueno, nik uste atzian olatzek maitei mina handia egingo jola. Baina bueno, gero bakizu maitekin ezin da fiau, edo zen momentutan bolea jotzeu eta defentsatik beha pasatzea atakea, eta horrekoan Aro Elizaldere oso ondo ibilizan tantuak mozten eta bukatzen, da bueno, maire pelota bixi moitzeu eta pelotai, hasi que nik uste parekatu egon gala. Da bueno, ikusiko dugu. Nik uste nervioak ondoenak kudeatzitunak. Erki eskerrik asko Naroa eta zortean datorren asterako. Bale, zuri. Hauexek beraz, gaurko lanak amaitu ditugu eta biharko gonbita hortxe luzatuko dizugu. Bi partida izango dira bihar Labriten, aurrenekoa lehiazkanpokoa izango da, pasaden astean Iruñeko Labriten hariko dira, pasaden astean Tolosan galdu egin zuten bi bikoteak, alde batetik Iturriaga eta Leire Galeano, bestetik berriz Aldaregia eta Mendiburu, lehiazkanpokoa izango da partida hori eta ondoren ikusi ahal izango dugu binakako txapelketa honi dagokion bigarren finalerdia. Gorriz hariko dira bihar Maili Barrokal eta Olaz Ruizel Arramendi, Urdinez berriz Naroa Etxekolonea eta Maite Mujika izango dituzte aurkari. Eguerdiko 11:30 hasiko da jaialdia eta Ados Pilotaren YouTubeko kanaletik zuzenean jarraitzeko moduan izango zarete eta baita astelen gauean 11 telebistaren bidez ere. Besterik ez, bihar Labriten izango gara eta zuek hortxe bazinate guk poz galantartuko genuke. Besterik ez, arratsaldeon Azpeitiko Izarraitz pilotalekutik. Izan ongi.